Egunon, Aitor. Bai, oraingoz ondo gaude, hemen, leku fresko batean, baina bai, pentsatzen dugu goizean zehar, bero, espero dut, lasterketa pasata gero, horretik izango da, ez. Korrika egiteko izango da, bintzat. Egun onde noi ongi etorrita animo zuzenean, ni zerbaitekin gogoratu naiz altzara heldu naizenean. Guztio gauza bera egitea daukazuela senean. Txirritak inoiz egin gabea, txirritaren izenean. Beraz guztiok elkartu gera txirritaren izenean, baina kontua komplikaleike aldapa hasten denean. Naiz eta denok zaudeten zuen aldarterik onenean, ea ez duen inork bukatzen txirritan aldamenean. Baina bera fundar duzuen, eta sortzorka horita bost izango da. Guk emo du, bale. Hau Xabi Burruak ez dugu ez dugu, Bai? Bale. Bale. Vale, bera jungo gara. Sondo. Vale, perfecto. Ba. Txirrita mendi lasterketa laugarren edizioa 2026 urtean berriz hemen elkartu gara. Unai, ongi etorri, egunon. Berri zuri, Aitor. Dena prest. Dena prest, bai.
Gaurko lanean ere, Nerea Lustondo eta Aitor Mendiluze bertsolariak izango ditugu, izan ere Txirritaren izenean egindako lasterketa batean bertsolariak ezin dira falta, eta uste dut Altzako udaletxeko balkoian prest direla da. Hor irudiak bitartean ikusten ditugu, korrikalariak apurka-apurka dortxalak jarrita, eta, bueno, giroa badago nahi. Bai, giro politia gaina ez, urtero topatu dugun giroa ez. Aurtengo aia laugarrenkoa, laugarren edizioa. Bai. Aurreneko biak abuztuan egin genitun, azkeneko biak ekainera pasatako bi edizio izango dira, eta orain hartuko amintzat ondo joan dira, eta espero dugu aurtengoa ere bai, atzak kruzatuko ditugun honetan, ondo irteta dena ez. Bai, hala da, gaurkoan beroa esan dugu gai nagusia izango dela, hala etorri da, eta horregatik gero ere, plazan entzungo dugu, antolakuntzatik ere mezu bat zabaldu nahi dute, baina esandakoa bestela ibilbidea Txirritamendi lasterketa, Altzatik hasita Astigarragako eta Errenteriko bideetan zehar, bertako, baserri eta baserri izan zirenak ikusiko ditugu ondarea, beti bezala txotx kolektiboak bultzatutako ekitaldi honetan, gure kultura, euskal kultura eta euskeratik egin nahi dugu, eta ibilbideari dagokionez, gogoratzeko aurreko urteetan nondik nora joan diren korrikalariak aurreko urteko laburpena prest daukagu. Emango diogu irtera laugarren edizioni. Minutu gari falta diala.
mesedez hidratatu, mesedez ondo aurkitzen ez denak lasterketa utzi. Eta mesedez uz zaitezte laguntzen. Ditugu aurreko urteko irudiak giro aparta beti bezala eta girori biltzen duen plaza hemen ondoan daukagun hau eta bertan beti bezala Xabi Murua. Aurrera Xabi. Kaixo egunon, bikote, Unai Aitor eta noski entzule guztiok hementxe gaude bai urteroko legean Altzako txirrita lasterketan. Laugarren edizioa hasteko gutxi, 17 minutu barru, abian jarriko da proba. Badakizue, aurten gorako zer dago iragarrita, beroa, baina hemen ilusio dago gainezka, jendea urduri, poliki ari dira hurbiltzen korrikalariak, eta dena prest, laugarren ekitaldi ditugu, bi parteide gauzak ondo aurrean ibiliko direnak. Bat altzakoa da gaina, Andoni Uzkia. Egunon? Egunon, bai. Zer moduz? Bueno, momentuz bastante ondo esan daiteke, baina, bueno, ja jungia pixka belotzea eta ja temperatura ja notatzea gora joala gorputzekoa, así que hori esan duen bezala, ura asko edan, eta buruakin jokau, disfrutatu, eta egun politako haula aurretikan, eta hori da, beste igez. Zer esango diazu, dortxala jantzita alare lasai joango zarela, edo proba irabaztera joango zara, esan egia? Bueno, helburu bakarra, printzipioz, disfrutatzea. Etxean, gaina aurreko astean lasterketa ukigen baita Tolosan, eta bueno, berez etxekoaz baldin batzan nun korrika ingo, baina hemen inbarra, baina zuk esan bezala, gero dorsala behin jarrita gorputza urtu beharkoa. Eta hemen aurkezpeni behar ez duen korrikalaria, Nerea Milibia, kaixo, Nerea, egunon? Egunon. Aurten dere hemen zaitugu. Hori da, eta ni, lehenko azte, nizaba inun, da, nire paliza eharra hartuta, eta, nire helburua. Oain nivelare handila do, eta, ondo bukatu, minik hartu gabe, eta urrungo azte berriz bila bonagoaz, trikutrailea, eta segitzeko. Ez aldakizu asteburua lasai hartzen, ez da irakurtzen telebista ikusten, ez beti korrek eberdezu? Ez. Eote naiz aldin behin etzan da bai, ezatea, zuk ez aldakizu etzan da, bai, arkiotegea aldin behin etzan da, baina gutxi. Zuk eskarmentu handia duzu, esandakoa, gaur beroa dago iragarrita, temperatura altua, korrikalariei, partai guztiei, ze aholku eman nahi diezu, Nerea? Ondo hidratatu, porque nik izaban asko ikusi nituen bateko kalambrekin da, nik uste, hidratazioan gora bera dala ez, eta, gatza batzuk hartu, eta ondo hidratatu iskio, ni behintzat berua gen ondo ibiltzen naiz, ni hotzakin ibiltzen naiz gaizki. Korrika proban zehar eta aurretik ere bai gure edan behar da. Bai, nik uste baiez, porque aurretik hasi behar da, geho bajoik ez emateko eta ez ustutzeko. Oso ondo. Nerea, eskerrik asko. Bai, zuei, eskerrik asko. Aitor, sorte hon. Bai. Beroketarekitek egiteko ez tezu eta arte ondire behar, ja berotuta zaudete. Bai, pizkatxo da, azkeneko ukitu eta listo, eurra mantea. Mila esker. Zuei. Hora ikusten dezue, deno prest daude eta lasterketa hasteko ordu lordena baino ez. Txirrita lasterketa, altzan, hemen. Uzkiano, gero komentatuko nahi, agian favorito nagusia gizonezkoetan, Nerea Milibia, bigarren egin zuen 2024an. Plaza. Eta ibilbidea momentu batetik bestera ikusiko dugu, baina beti bezala badakigu 16 kilometro pasatxoko ibilbidea, 703
metroko desnibela dauka, eta San Martzial plaza honetan, irudietan duzuen San Martzial plaza honetan, hasi eta bukatuko da. Esan bezala, 723 metro pasatxo, eta perfila ere ikusiko dugu, baina unai txoritoketa izaten da hor puntu garrantzitsuena kaso. Hori da, bai ez, txoritoketa 7 kilometroa gutxi gora bera, bai, hori ja notatzen da ez, leheneko ordu erdia inguru ja pasata, inflexio puntu bat izaten da hori ez, gutxi gora bera lasterketaren erdia, baina bezerra gutxiago da, baina bueno, hor ja nahiko bidera duta juten da lasterketa. Bueno, orain artean behintzat horrela joan izan da, gaur beste kontu bat izango da ez, nik uste gaur beroarekin, eta gaur ez dakit sasoi honenean da honak irabaziko du, baina azkarrenak irabaziko duela bai, ez? Buruz da dena ondo kudeatzen duenak. Hori da, bai, eta hortxe daukagu aipatutako ibilbidea, beti bezala, San Martzial plazan hasita, Lauaizetatik, Karobia aldera, hor jitxiera azkarra, hasiera oso azkarra da, eta Txipres aldean sartuta, hor estratatik gora, txoritokieta aipatzen genuen, hor ikusten dugu, Bizarrain inguru horretara hurbilduko dira lasterkariak, baso inguru asko ere badaude, horrek gaurkoan bereziki lagunduko du, zikera gorputza pizkat freskoago eramateko, eta txoritokieta horreipatu beharra dago errelebo aldaketa ere ingo dela, aurten izan ere bikoteak ere badaude, eta lasterketa horrek ere zeresana emango du. Txoritokieta pasa eta ero, askorentzako sari nagusia izan daitekena, Urdaiazpikoa, klasiko bat, Txirritamendi lasterketa honetan, gaur pizkat aurrera xago jarri dugu, eta, bueno, bertso bat ikusiko da hor, iragartzeko zetxokotan izkutatu dugun aurten Urdaiazpikoa, erabakia zaila izango da, beronekin, gantz eta grasa hori guztia bota berra du, helmugaraino eramatea zaila izango da. Hortik aurrera, Kutxarro, San Marko berriz ere gotorlekua, eta hor berriz ere ibilbideak hasierakoarekin zati batean bat egingo du, eta bukaeran Pelegrinene berriz ere zati askarra bukatzeko zuzengunea, eta San Martzial plazara iritsiko dira, bertan helmugaratuko dira lasterkariak. Beste behin, ikusiko dugu, nahi? Ez da lasterketa luzea, beraz, bai, laster hasi eta bukatuko da, eta hori da, baina ere ikusiko dugu, ez? Uste lasterketa, bueno, distantzia politia da, 7 kilometro, eta horko 3 txontxorroiek, ez? Hori markatuko dute pixkat desnibelaren gehiengo bat, 723 metro positibo dituen ibilbidea da, nik uste tamaina ona, ez? Distantzia tamaina erdibideko zerbait badela, 1 kilometroko tarte hortan ez 1000 metrotik berako positiboa duen edozein lasterketa, bueno, korrikalari ezaten delako gehien bat, eta aurtengo ere horrela espero dugu, ez? Ez da ikusiko dugu, gaurko eguraldiak markatuko du, baina, bueno, errekorrak egiteko gaur ez da eguraldirik onena izango ziurrenik, baina, bueno, edozer gauza gerta ditak ez. Bai, hala da, Palmaresa ere aipatu dugu, errekorra aipatu duzu nahi, esate aurreko urtean Leire Fernandezek emakumezkoetan markatu zuela, ordubete eta 27 minutuko denborarekin, eta, bueno, gainetik behiratuta, ordubete eta 12 minuturekin Amets Aranberrik 2024an. Bai, bigaraipen baditu ez Amets Aranberrik, gaurkoan ez dugu hemen izango, baina 24an eta 25ean bera izan zen garaile, eta gero, Ibai Makazaga dakagu ez, 3 ediziotan, bera podiumean 3 aldiz egon da, bera ere gaur ez da izango, eta gaur garaile berri bat izango dugu bintzat ez. Hala da, favoritoak ere badaude, lehen Nerea Milebia ikusi dugu, 2024an emakumezkoetan bigarren egindakoa, eta uste dut txoritokietara joango garela bertako irudi eder batzuk ikusteko, izan ere, babitu, hor daukazue, gainera, bueno, beharko genduke gaur alako laino pizkat, Bai, ondo etorriko litzak ez. Bai, baina, bueno, asko eskertu beharra dago urtez urte txotx kolektibora gehitu iren voluntarioen lana, izan ere aurten ere, bueno, unai badaukagu, gero konektatuko du berarekin, txoritoketa inguruan, eta dronen erabileran trebatua diren zenbait ere baditugu, emaitza hortxe, hor ikusten ari gara. Zugarria ez, lekua aparta da. Bai. Droneak zema laguntzen duten, Asko laguntzen du. Magia moduko bat egiten dute, Bai. Txoritoketa irudietan, eta zuzenean joango gara horra, unai, ze berri txoritoketatik?
hementxe gaude, anoagunean, eta, bueno, edaria dago, gominolak ere, fruta, oraindikan ez da inor etorri, korrikalariak ez dira etorri, baina itxe egiten ari gara, denbora, bueno, eguraldia ondo dago, oraindik, eguzkia sartzen ari da bete-betean, baino temperatura oraingoz ona da. Hementxe daukagu, korrika egin behar duen norbait, baino ez da korrikalaria baizik eta kamera, zemozade. Ondo, bueno, urruritasun pixka batekin, zuk esan duzun bezala, indikan ez da inorra agertu. Behatzak aldera gutxi gora bera, azaldu ingo dira, nire gaurko lana ez da korritea da, baina, lasterketako burua jarraitzea, mutietan eta nesketan, eta gauza irudi politak ateatza, eta ea zemoz datorren eguna. Hoi da, ondo pasatea da hemen klabea, eta, ikusiko deu, noiz etortzen diren lehenengo korrikalariak erreleboak emateko, lekuka pasa beharko diot hemen itxaroten dauden korrikalariei, eta Josu pasak joango da, haien atzetik kamararekin, beraz, hori, ondo pasatea dena. Hemen dakau anagunea, aldezue zerbait esan egezue. Eta itxoiten, hendikan ez da inorra etorri, temperatura jotzen nahi da, eta egun hona jaten nahi da, bai. Una hitz egiteak ere energia pixkat eskatzen du, eta hemen gure handoa una prestatu dugu, gominolatxoak, ura ere bai, etzaigo falta, hementxe, italiar fruta deitzen zaio, naturala, linea mantetzeko pixkat ere bai. Eta eskerrik asko nahi, hortik ikusi du konexioa, eta karteltxo baten ikusten genuen, Etxarramalen Osa edo Kilian Jornet, igo behar duzu aldapa zer horrek, garrantzitsua mezua. Mezu argia bintzat, ez? Bai, hilabete baten, ez gamaizkorri izan zen maiatzan bukaeran, eta geroztikan zebero sapak egin dituen. Lehenko astean ere ikusi genuen, hainbat lasterketan bero izugarria egin zuela, aste guztia gutxi gora bera hortik joan da, asteak ere horrela jarraituko bendu, ostegun arte behintzat, eta holakoetan izaten dira zalantzak, ez? Aurrera egin, ez egin, ordu aurreratu, nik usteet, aurtengoan antolakuntzak erabaki apart hartu dela, ordu bete aurreratze horrena, alerta laranja izango dara baino aurreratzea, eta nik uste alde horretatik antolakuntzaren esku zegoen guzti egin dutela, eta orain, ikusi egingo dugu, ez? Bai, hala da. Aste honetan, egun honetan eta egoera hau dela eta hainbat aditu komunikabideetan normala denez, adierazpenak egiten dituzte halako mezuak bidali berbaitira, eta askotan, bertan bera gelditzea agian da neurririk zorrotzena, baina badakigu mundu hau eta sistema hau, funtzionamendu bat dela, pieza asko daudela, interesa bai, ekonomia ere mugitzen dute, hainbat ekitaldik, akaso honek, asko ez, txikiagoa da, bertakoa, baina, pieza asko dira, eta orduan zaila da, interes guztiak, valorazioak, norberak bere ikuspuntutik, erabaki, edo erabateko adostasuna dakarren erabaki hartzea. Bai, jaran guztu egitea oso zaila da, hori badakigu ez, nik usteet, bakoitza bere lekuan, udalak gomendatuko dizuena ez ateratzea, ez baina, nik usteet soluzioa badaudela leku guztietarako, eta gero, buruz jokatu behar dela, ez? Guleno, honera sartu horretikan aipatu dugu aitorre bai, ez? Korrikalariek, gaizki aterako zenak, esango zuen, bero hundi egin du, baina, bakoitzaren esku dago ere bai ateratzea edo ez? Antolakuntza bere egin du, korrikalariak bere egiten badute eta dena normal jonda, nik uste ez dela inongo arazorik izango. Hori da, arazotxoa, eta behitu zenolako arazotxoa izango du, Urdaiazpiko hartze erabakitzen duenak, irudirik ezin dugu eskaini momentuz, baina esan dugu Gutxarro inguru hortan egongo dela, eta gainera Unai Peral izan dugu txoritokietan, eta aldela berak une hori eta korrikalari hori harrapatuko du, eta bertatik bertaren entzungo ditu bere adierazpenak, hartzen dituen momentukoak, pixka eta horrera ere bai, eta horre kapitulo pasarte polita izango dugu, ez?
Eta hor, momentu honetan, atentzioa, Arreta San Martxel plazan jarriko dugu, lasterkariak prest dira, dortxalak ondo lotuta, ura ondo edan da, ura eskutan eramatea gomendatu da, eta, plaza mukuru beteta dago, eta gainera antolakuntzatik ere, uste dut momentu batetik bestera, mezu garrantzitsu bat ere entzungo dugula, Nerea Lustondo, Aitor Mendiluze ere hor inguruan dira, eta plazara joango gara bertan esan beharrekoak entzutera. Lehenik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizuegu gaurko lasterketara etortzeagatik. Egia esan, azken egun ez dira errazak izan antolakuntza taldean egon garen ontzat. Eguraldia ikusita, hainbat erabaki hartu beharrean ikusi dugu geure burua. Ordu bete aurreratu dugu hasiera ordua, eta ura eramateko behar izana ere jarri dugu. Dena den, ez dizuegu ukatuko lasterketarekin aurrera jarraitu ez jarraitu erabakitzeak burua usterik eman ez digunik. Azkenean, aurrera egitea erabaki dugu. Lasterketa xumea da gurea, auzolanean sortua, eta argi dugu lasterketa bertan bera uzteak proiektuaren desegitea lekarkela. Ezingo geniekelako aurre egin horrek sortutako kostuei. Hori ikusita, esan bezala, zuen ongizatea bermatzeko ahalik eta neurri gehien hartu ditugu. Baina argi dugu guk ezin dugula ardura guztiak gure gain hartu. Horregatik nahi genizuen mezu hau irakurri. Ardura partekatua dela ulertzen dugulako. Beraz, hainbat gauza eskatu nahi dizkizuegu. Gaur, inoiz baino gehiago, egin kaso ibilbidean zehar emandako gomendioei. Ez azarete ondo sentitzen, ez estutu zuen burua. Eta batez ere, utzi laguntzen. Voluntario sare zabala egongo da ibilbide osoan zehar, eta gurutze gorria ere hor egongo da. Norbaitek gelditzeko eskatzen badizue, egin kasu. Berriro esango dugu, inork lasterketa uzteko eskatzen badizue, kasu egin. Saia gaitezen beraz, eguna ondo pasatzen. Hemen horretarako elkartu gara eta. Eskerrik asko. Egunon, buenos días. En primer lugar, os queremos dar las gracias por venir a la carrera de hoy. No ha sido fácil tomar la decisión de realizar o no la carrera, por el calor anunciado. Al final, hemos decidido seguir adelante. La nuestra es una carrera sencilla. Beraz, horrekin aurregin alzaio gaurko egoerari eta lasterketaz gozatu. Hori da, ez, lehen aipatu dugu, ez, hau, egoera eta erabaki partekatu bat bada, ez, antolakuntzak aurrera egitea erabaki du, orain korrikalarien esku dago ere bai, aipatutako gomendioei kaso egitea, 2 litro hemen daude buruko, ez, ibilbide guztian zehar, asko da, nahikoa da, mangerak ere jarri dituzte ibilbidean zehar. Hori da. Nik uste antolakuntzaren esku zegoen guztia egin duela, antolakuntzak. Oain, gertatzen da, korrikalariak ere bai, zentzuz jokatu behar duela, buruz jokatu behar duela, eta aipatu dena, ez, antolakuntzako kide horrek, ez. Gomendioak hor daude, baina batek esango alizu lasterketa egoerak horrela eskatzen duelako, bertan bera utzi, lasterketa datorren urtean ere hemen egongo da, ziurrenik beste egoera hobeago batean, eta hori da bermatu behar duen antolakuntzak, ez? Beraien esku dagoena aurrera egitea. Hori da, aipatu dituzu mangerak pare bat pixkanaka badakizue espero dela sekulako bero sapam. Beraz hidrata zaitezte ondo, xua behartu aldapan. Gaur helmugara iriste utza, sekulako markadata. Entzun dezue kontuz ibili egoerak egoera, ardura batzuk hartzea baino denok hartzea hobeda.
Gozatu beraz ibilbidea, zestutu gabe sobera. Bakoitza de bere pausoan joan da, denen zaie gongo gera. Esandakoa bertxotan ere entzun dugu, aholkoa zein den, eta segituan Txirrita Mendi lasterketaren laugarren edizioa abian izango da. Hortxe ikusiko dugu. Eta atzera kontaketarekin. Hasingo gara atzera kontaketarekin, bale? Lasai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, aurrera! Haupa gazteo! Mantxo! Haupa Txirrita lasterketa! Venga, gozatu! Unai, musika honekin nire ere korrika egiteko goa sartu zait? Bai, gogoa ematen du bintzat, ez? Arrankatzekoa bintzat, gero ikusiko da, ez? Gaur aipatu bezala, ez? Oso nahi iruditu zait, antolakuntzak eman duen irizpideen neurri egoera nola dagoen, kokatu da dena, orain buruz jokatzea besterik ez da geratzen, eta ja nabari da, ez? Eguzkia jotzen ari dela, beraz, denen zaik geldituko gara, Aitor Menduruzek aipatu bezala, ez? Hori da, eta San Martzial plazatik abiatuta, beti bezala hemen, korrikalari taldea luzea ikusten dugu, aldapan bera lehenengo kilometro terdi, 2 kilometro hauetan, apurka dortxalen berri eta korrikalarien izenen berri ematen saiatuko gara, izan ere gaur ere wifia ez dakit beroak jota edo hemen ez dago, fin, baina bai, zerrenda eskura dago, eta esandakoa, lehenengo jeitxiera honetan, agian leian bete-betean sartuta egongo direnak. Bai, kokatzen da hasita, ez hori ikusten dut Andoni Uzkian hori bai bere leku hartzen ari dela, esan dute mantxo azteko, baina mantxo ez dira, hasi? Ez, aldapan ere erritmo horri eustea. Erritmo jarrita, pelotoia edo luzatzen doa, hor, iaz gauratzen naiz bai, Jon Elkanoa abiatu zela horrelako martxa antzeko batean, ez, atzetikan jarri zituela Ibai Makazaga, Metxaran berri, gero Jon Elkano pixkatatzerak agelditu zen, eta, beste kilometro pare batean ja jendeak kokatzen joango da, eta hortik aurrera ez dut uste sorpresa askorik izango denikan. Gaur espero dugu, Andoni Uzkianok 3 urte hauetan laugarren postuan sartu denak podiuma zapaltzeko aukera gehiago izango dituela inoiz, baina gehiago, gaur gehien bat, ibilbideak gutxi bezala ezagutzen dute, baina aurreko astean Tolosan ere ikusi nuen, korrika, eta ez dakit, nekea nabarituko duen, ez duen nabarituko, oraingo zortxe ikusten dugu, ezkerraldea, ja bere leku hartzen, 2. postu hortan, eta ikusi beharko dugu, ez, 189 zenbaki horrekin. Mikel Usandizaga, momentuz buru. Oraindik kokatu gabe genuen, baina ritmo bizian atera da, ja tarteak horrek arritzen haure bai, ez, aurrengo kilometro, 2 kilometroak izaten dira pixkat taldean jutekoak, baina hemen aldapa bera probestu dute batzuk tarte egiteko, ez. Hori da, bai, hala ere, Castillo ingurutik pasaira, ura eskuetan ikusten ditugu, eta Andoni Uzkiano, nik uste dut gaurko korrikalarien artean, gehien aipatzea merezi duena izan daiteke, aldez aurretik ikusita bintzat, gero beste batzuk ere sortatuko dira, baina esan duzu, 4. sartu da aurreko edizio guztietan, beti hor aurrean egon da, eta altzatarren artean noski, onena izan da beti, orduan gaurkoan, aurrikuspena antzerakoa, eta podiumean igota gorenean, zerratik ez, ikustea espero dugu. Nik ere bere ikusten dut, ez, favorito argi bezala, ez, gero hor 2 dortxala eta 3 dortxala, ez, kasualitatea ere ez dira izaten lehen 3 dortxalak, eta Raul Quintans eta Iñaki Arrea ere hor aurrean ikustea espero dugu, baina lehena ere aipatu dana, ez, uste beroak eragin handia izango duela, korrikalarien gan, ikusi beharko da haien gan ere nolea eragiten duen, eta gaur irabaziko du buru gehienarekin jokatzen duen ibiltzen denak.
Bai, ala da emakumezkoetan, Naroa González izango dugu lehenengo dortsalarekin, Nerea Milibia ikusi du lehen ere bai, eta aipatu beharra dago, bikoteetan, hemen aurrean dako palmaresa, Jorge Aranburuk eta Marina Gonzálezek irabazi zutela 2024an, eta aurreko urtean Ainhoa eta Aitor Larrañaga izan ziren azkarrenak, denbora beti ordu terdiren bueltan, orduan ikusiko dugu, bikoteen estrategia diferente izan daiteke, desberdina, eta, hauek igual beroak kudeatzeko eta temperatura kudeatzeko erraztasun handiago dute. Bai, bizatetan egin da, hor estrategiare asko sartzen da, zein abitu aurrena, zein pentsatzen da aurreneko zatia, motxagoa da, bigarrengoa pixka luzegoa, usten dut denborak eta antzekoak izango direla, bikoteetan ez da inbeste nabaritzen, bakarkakoa beste kontu bat izaten da, gaur esan dut deneritzait iruditzen gaur markak berritu hobetuko diren, ibintzat, denborak ametsaren barrik 2008an ezarritako 1:12 egiteatik urrutibiliko dira iruditzen zait, 5 minutu gutxineko joango direra, eta espero dugu alertan aurretikan sartzea denak. Hori da. Amabitatik aurrera hemen dago alerta iragarrita, beraz ordurako bertan izatea espero dugu. Hala da, eta hor Txipres ingurua esan dugu, Altza Errenteri eta Astigarrako ondarea baserriek ondo islatzen dute hori, badira, jada desagertua diren baserri asko, baina Txipres hor irudietan daukazuen hori, eta 15. mendeko dorretxea zegoen han inguruan, egitura hori dauka, horrek orman ikusten arko itxurako zuloa, ez da lilo bat, baizik eta sarrera, eta etxea ere gizenean, eskiera bat ere iristen zen, ez? Ustezko, ate horretara, eta polita hori ikustea. Nik neko esan beharra daukat, ibilbide honetan, paseotxo batzuk ere egin ditu dara. Asko bilitakoa. Ibiltzen, suabe beti, baina egia merezi duela. Pausa bat hartzea, gelditzea, eta, txoko ederrasko daude hemen, Txirrita baserria, Jose Manuel Lujanbi hori Txirrita ezizena eman ziona, Gazteluen ere izango dugu gero, gogoratzea Gaztelueneko estrata izango dela, 7 metro, 70ko desnibela, eta azkarrena... Hori izango da gaur ibilideko zatiri politena, iruditzen zaitez. Gero beti izaten dira sorpresa, baina horren zain geldituko gara. Eta, karo, ikusten da Donosti ez dela bakarrikan kalea, baserriak ere inguruetan badirela, garai batean bazidera gehiago izango ziren ziurrenek, baina paraje ederra da, Altzako gotorleku inguru guzti hau, eta... Hor ikusten ari gara, oraindik lasterkaria ez dira kamera horren paretik pasa, aipatu daitezke beste izen batzuk ere bai, Irasuene baserria, gero pasako ira hor ondotik, Larre eta animaleiz beteriko terrenoa zena, orain belarrak hartuta dago, baserriare bi horma besteri ez dira gelditzen, baina gaurkoan izen horiek aipatu beharra dago. Eta izenak korrikalariena, tartea hundian honi uzkianok, eta lehen aipatu dugun zera esango dute. 189. dortsala daukan, 8. minutura iristeako ikusten da, 20-25 segundoko tartea asko da, lehen postua finkatu dira. Ikusi beharko dugu, lehen aipatutako 189 zenbaki horrek ez. Mikel Usandizaga zan behartu. Mikel Usandizagak, eta Andoni Uzkiren lehia izango dela nahiko garbi ikusten daia. Polita izango ditzak, esprint batean, inoiz zugu esprint ikusi hemen ez? Lehenengo edizioan gogoan daukat oso estu amaitu zela, zu bigarren ediziorako batu zinen, unai, baina orduan Jon Alkiza, antolatzaia neukan hemen ondoan, esatari lanetan, eta Ibai Makazak eta Josu Urrestarazuk lehia paregabe eskini ziguten berdin duena, orekatuena, orain arte, eta ordu bete eta 15 minutuko denborarekin Ibai Makazak irabazi zuen, Josu Urrestarazu 5 segundo berandu sartu zen, baina San Martzial plazan sartu aurreko aldapatxo horretan, batak besteari aurre hartzen zion etengabe, azkeneko zuzengunean Pelegrinen, batak beste aurreratzen ibili ziren, eta kontak eta guretzako ere zirraragarria izan zen. Eta bukaeran Ibai Makazak aurre hartu eta helmuga zeharkatu zuen lehendabiziko postuan, eta beraz, palmaresean, Txirrita mendi lasterketako lehenengo garaile bezala zerri zuen berezena. Hala da. Gaur ikusiko dugu, izan liteke berriro ere, horrela
sprint batean iristea, politia litzateke. Bai. Baina denak ondo iristea, gaur horrekin ez da izni asko errezatu zalea, baina Bai, hori da. Irudi hau, hori islatzeko, hori da gaurko ibilbidearen kudeak eta zuzena izan daitekeena. Lasai, hartu patxadaz, txirrita mendi lasterketa auzolanean sortutako baita ere kultur ekitaldia ere bada, eta horregatik, parte hartze ibilbidea osatzea, hori da garrantzitsuena, ez baduzu irabazi behar, eta irabazi behar baduzu ere, lasai hartu, osatu ingurura behiratu, arnaz pixkat hartu, eta gogoratu hurrengo iganderako paseo polit bat egiteko aukera izango duzula hemen, eta itzultzeko horrekin amaitu. Bai, hori da gaur garrantzitsuena, ez? Hemen 17 kilometro ematen du, edozein esan dare ez, 17 kilometro ez da asko, baina bada. Behin ja ordubetetik gorako lan batean luze egin daiteke, eta hemen ordubetean ondo joan zaitezke, baina azkeneko ordu erdian, azkeneko ordubetean izandako txakalaldi batekin asko sufritu daiteke, beraz, baina ikusten da ez, hemen tutu bat egin da hor leku batean, eta jendea lasai dago, presik gabe, eta hori ere ondo dago. Oso ondo, goazen txoritoketara ikusteko zer nolako giroa dagoen hortik, korrikalariak abiatuta unai, zezango izu txoritoketatik? Hau Lore, venga. Venga, ánimo. Eta zeitxaropen azkazude karrera hontan, zer da, bukatzia edo? Bai, bukatzia, ondo bukatzia Beronekin, eta disfrutatzea. Bukatzia. Eta ondartzea jomarko, Kaso. Zuei. Enean, txoritokietan. Beno, badiru drona ere berotu zaigula, nahi. Drona eta mikroa. Zuzereko arazoak, ez, esaten den bezala. Hori da. Horrez eta bero faltek izango gaur, Anoa puntuko jendea ikusi itzaletan eta gaur itzal guztiak ondo etorriak izango dira. Karpa horretarako prestatua, mangerak ere baian inguruan izango dira, Bizpahiru ibilbide osoan zehar. Izenekin eta toponimiarekin jarraitzeko Fuente la Teja hemen inguruan ezaguna den beste iturri bat, izena beti gazteleraz ezaguna izan da. Zergatik, Joseba Alkiza lasterketako antolatzaileak ere etzekien ondo azaltzen, berarekin historia kontu hauek landu ditugu aurreko asteetan, baina bera altzatarra izan da, beti Fuente la Teja bezala ezagutu du, hortik gertu dauen Irasuen baserria, lehen ere aipatu dugu, baita ere aipatzen zian Marrutxipi baserrian, Finito de Marrus, torero hau nahi, torero bat ere bazegoen altzan. Joan de Mendeko erdian, beraz, altza ingurutik, pertsona eta pertsonai famatu ospetxo eta denetarikoak atera ira, eta horrek ematen dio, eta gu pentsatuz Finito de Córdoba zela ezagunena. Beti referenteak iristen zaizkigu. Altzan Finito bat ebazen. Hori ba, nola baiteko ospea izan zuen, amateur mailan igual, gu korrikalari buruz hitz egiten du, amaterra eta profesionalak, amaterretan ibiltzen zen, eta, bestelako gai batzuk dira, zezenketak eta toreroak, gu korrikalariekin arituko gara, nahi, asko zabeto zagutzen baititugu. Eta gaurkoan zezenik ez, atzetik, beraz, korrika, suabe, aldapan gora, eta hor ikusten ari gara, Txipreseko kamara hau, atzean, bidebietako dorreak, ulia ingurua, eta belaino apurka itxasotik apurtzen ari da, eguzkia beraz majo jotzen, eta, azkenekoak izango dira hauek, eta apurka lasterketa burua ikusiko genuke nik uste, Andoni Uzkiano eta Mikel Usandizagak, tarte horri eusten jarraituko dutela. Ja 15 minutura gerturatzen ez.
beroare ja baitu nabari da igotzen ari dela, ez? Gu honea iritsi aurretikan, zazpia laurden gutxian, goizean izango zen, 20 gradu ja baziren, hemen, 21 ere bai, eta pentsatzen da ja 25 gertu izango dela, iragarrita dagoen temperatura, 31 gradu ingurukoa izango da, eguardirako, espero dugu ordurako denak hemen egotea, kurioso izango da ikusteare bai, mangeren erabilera, gaur denan behar izango delako, baina hori da beste neurri bat, ez, hartu daitekeena, antolakuntzak ondo hartu dena, denak burua freskatzeko aukera izango dute, hau ziurrenik lehen emakumea izango da. Bai, dortsala ikusterik baenu, esango genuke norden, momentuz hor oker espanago irasuen ebaserri ingurutik pasa dira, tarte askarrean sartu dira orain, itzala ere badago, eta bai, hau askotan aurrek urteetan, eta aipatutako, bai, lehenengo zelkatua, esan digute, emakumezkoetan, beraz, laster, dortsala eta izena aipatzeko. Bai, hau Aiaramendi Arabako taldeko emakumea da, kamisetaren arabera, ez dugu hemen zemakirik ikusten, dortsala aurrean eramango duelako, baina aurreko astean ere taldekako txapelketa izan zen, Tolosan, teirute lasterketan, eta uste bigarren postuan sailkatu zirela, Aiaramendiko lasterketako korrikalariak, eta ziurrenik bere izango da, ez, lehen postuan doana, nire amilibe izango du, atzendikan ziurrenik, leku polita hau, baso tarte hau, bai, iratxeak ondo azita aurkoan, bero honekin belarra aurreko asteetan lanak izan dira bai. Belarra ere aurreratu egin da urtengoan, eta itzalgune horiek gustura hartuko dira, nahiko baso itxia da, baina bai, oso tropikala, irudi hau. Arnasotxa ere, ja nabari da, bai, entzun ezagun pixkat. Bai, ondo entzuten da gainera, eta, bueno, kamera hori eskutan, gure voluntarioetako bat, eramaten du. Esan dugu, belarra mozteko ere voluntarioak behar dira, bolondresak, eta horretan txirritamendi lasterketak, beste horrelako auzolanetik sortutako proiektuetan, badu lantalde poli bat atzetik, eta hori eskertzeko da. Bolondresen lana, geroz eta zailagoa dena topatzeko. Hoxe, batu behar nun, beste lasterketa askorekin hitz egiteko aukera izaten duen urtean zehar, eta denen agotan dagoen gaia da, ez, voluntarioen falta edo eza, urrungo urteetan uste dut lasterketak antolatzeko izango den arazorik handiena izango dela, voluntarioak bilatze hori, konturatu naiz herri guztietako arazoa dela, jendea ez dakit, ni nahiko kritikoa naiz, ez, denak gauzak antolatu nahi ditugu, baina gero ez dugu lanik egin nahi. Hori da. Orain dela bi urte edo egin nuen prebizio bat, lasterketak bukatuko zutela enpresa pribatu askoren eskuetan, dorsalak ere €1 igual ordaindu beharko direla, eta orduan denak protesta egingo dugula, baina artean ez du inor lanik egin nahi, inork ez du voluntariotzan egon nahi, eta hor komeriak datoz. Lasterketa txikienetik handienera. Bai, ala da, usteot Samartzial plazara joango garela nire alostun eta Aitor Mendiluzerekin, eta esan dugu, ondarea, gaur eta atzoko bizimodua, goazen orain, hori, esandako hori aipatzera, txirrita bertsolariaren bizitza zertxo bait gehiago ezagutzera. Hernaniko ereinozun jaiozen Jose Manuel Lujanbio, 1860 urtean, Errenteriako txirrita baserrian bizi ondoren, altzako gazterune baserrira etorri zen, bere bizitzaren azken urteak ematera, eta denbora asko ematen zuen altzan, lagun artean, bertxotan, adibidez altzako martilunen. Eskola zaharreko bertsolaria Parrandazale eta Pikaroaren prototipo moduan definitu dugu askotan. Nerea, Aitor, Nerea, zu izangora, txirrita berpiztuta. Zure garaiko bizimoduaz eta gaurko bizimoduaz eztabaidan hasi zara kirolean jotak edabilen gaur egungo gazte batekin. Gazte hori, zu zara, Aitor. Txirrita zarra bertsolaria, beti mingainean itza, baina kupela inguratzea lenda biziko baldintza.
Festa giroa ziurra baina pausoa beti murritza, horrela pasa behar badezu bizitza ez da bizitza. Gure garaian kupelartean, pasanun hainbat une on, gaur egun berriz hemen gabiltza, jendeak egin jaramon. Naizta berezko ohitura ona, oso modan egon, ez dut ulertzen ola ibiltzeko zen nezesidade dagon. Ez dago igual premirik baina, honek ez du ezer txarrik, ez zaigu falta intentziorik, ez zaigu falta indarrik. Ez aldakizu badaukagula ez urrik eta giarrik, giar guztiak landu behar dira ez estamua bakarrik. Bai horretan arrazoi dezu, baina badago problema, garuna ere delako berez landu behar genukena. Orain modako jarri zaizkigu, gelak eta hori dena, gure garaian sagardoa zen isotoniko onena. Nahi altzenuke goizean goizik, gusagardotik astea, hobe izango da gelak hartzea, besteak albora ustea. Baina goizak eta gauak daukate hortan ere kontrastea, goizean gauza bat hartzen dugu eta gauean bestea. Modu horretan ari zerate mendian eta parkean, ni berriz nago garai batean bizi nuen aldartean. Gizara joa egunen baten sartuko zara lurpean, baina ipamenik ez tezu izango beste 80 urtean. Aipatu gabe geratuko naiz, sartu ezkero lurpean, seguruena zure ondoan edo altzako partean. Zudezun ospe eta izena izango deta partean, beraz hobeto biziko naiz ni bizi naizen bitartean. Esaldi hori geratu zaizu agian pixkat hortera, naizta mendian gora abitu nahiko zenuken topera. Nola jadanik berpiztu naizen ez dakitzen bat urtera, nere ospeai eutsi nahi diot banoa kupelartera. Hauze da Txirrita mendi lasterketa, bertsoek ere garrantzia handia dute, eta horre entzun ditugu Nerea eta Aitor, Unai, ederra, beste behin. Bai, alderak eta ederra egin du ez, gelak eta sagardoaren artean, nik ere bigarrena nahiago. Bai, beti, fresko eta sanogo. Bai, gelak gaur gainera alako gel pasta edo oso likidoak ez direnak, irensteko komeriak izango dituzte batzuek. Bai, gaur egun hidrogelak badira ez, uraren pare gelditzen direnak eta ur asko beharrik gabe hartzeko aukera ematen dutenak. Gaur batzuk ja ziur baten bat hartu dela ez, ordu erdia betetzeko normalena izaten delako betetzea. Eta askoren beharrik igual ez dute gaur izango, baina ura bai, ez? Nire aipatu dugu, 2 litro antolakuntza 2 litro jarri dituela buruko eta denan beharrak izango dira, ez?
Bai, horretan ibiliko dira eta dagoeneko 23 minutu pasatxo, 24 minutu dira, lasterketa abiatu denetik, hor urmaelak ikusten ditugu, okerrezkan dago, eta orduan, apurka, eta baten bat izango da, jada, lasterketa buruan, txori tokietarako igoera horretan, gainera, harri asko apurtuta dago, gora atera horretik, eta ikusiko dugu, baina atzetik jendea posik bintzat eta gozatzen, jitxiera horiekin, behitu, jendea. Ikusleak ere, bai? Bai, girotxoa. Nabari dala ere, horrera motoan eta irisi daitekela, Aitor? Bai, argita garbi. Bai, eta, erreleboa prest baten bat, orduan, ikusiko dugu, bai, Lester, lusaketak egiten dabien jendea ikusten ditu hor, beroketa ariketak egiten, eta Laster hasiko dira erreleboak ematen, baina bai, horra ere txoritoketara unai motoan hurbilduko zen baten bat. Bai, gaur korrika joateko baino giro bea dago, ez motoan mugitzeko, eta aldapa polita izaten da hori, horre erreleboa ematen duten hori, ikusi ditut, guneetako jendea karpa barruan dagoela, itzaletik ondo babestu, itzalean babestuta, eta pentsatzen daia horria beroa nabari dela. Bai, ala izango da. Baina, momentuz hori, lasaitasuna hori ematen du, planoa ederra da, belarra, berdea, diztira, hor baten batek. Eta hor, ezkerretara ikusten ditut, ez, ambulantziako kideak, oso lasai daude, eta honela litzateke horiek ere baterez mugitzea gaur egun guztian zehar, zaila izango da, baina hori izango litzake albisteik onena, bolakoetan. Hala, eta eskertzeko haien lan ere bai, beti hor preste gotea. Eta tira, San Martzial plazako irudiak, oraindik jende asko ez da hurbildu, baina beti txirritamendi lasterketan bukaera aldera hurbiltzen da jendea. Gainera podiumean ere sariak bertsorekin batera banatzen dira. Eta hor bai izaten da jendetza polita. Eta ikusiko dugu gaurkoan ere bai, baina jendea etxetik aterako da tartetxo baten txikiera, eta hor ikusiko ditugu bilduta. Gaur egun dena neurtuta dago gainaz, jendeak gutxi gora bera badaki noiz sartuko da, noiz iragarpenak nahiko justuak izaten dira, eta ziur gu entzuten ari dela. Etor gainaz, etxean, orain dikan beste ordu erditxo bat izango dute, azkeneko ordu erdian jetxiko dira. Lasai hartu etxean, pertsianak behan utzi oraindik, urbasoa entzazu askatu, eta bai, ordu bete barru atera zaitezte San Martzial plazara, eta berriz ere, Nerea eta Aitorrekin gaur korrikan ari gara txirritamendi lasterketaren 4. edizioan, baina aurtengo lasterketarik garrantzitsuena korrika izan da. Gure txirrita lasterketaz gain, esan bezala, korrika ere bada Euskal Herrian, jendean dana biltzen du, kalea mukuru betetzen ditu, eta genero eta adin guztietako pertsonak elkartzen ditu. Esan bezala, korrikari buruz, ari gara, 2 urtez behin egiten dena, eta aurtengo edizian errekor guztiak gainditu dituena. Nerea, Aitor, noiz irabaz dezakegu euskaldunok euskeraren lasterketa eta nola? Irabaziko degun hortaz pentsatzean, beldurrak utzi behar ditugu atzean. Akaso egongo da nahi degun antzean, hitz bat dagoenean mingain bakoitzean. Nike horretan badet, aski irudipen, euskeran kontrakorik ezin paretik ken, ataka estu ontatik baietz kolpez irten, denok hasten bagara euskaraz egiten. Lehenengo pausoa da hori aitortzea, nahi bada egoera on bat etortzea. Bidea da elkarri eskutik lotzea, inor behartu gabe beharra sortzea. Naiz eta galdu gendun gure erresumam,
Naiz oraindik badagon euskaldun bilduman, hizkuntzak edukiko badu etorkizuna, euskara da euskaldun egiten gaituna. Aspaldiko esaldi, aspaldiko lege, horrekin baldegu beharraina fede. Kalea irabaztea denontzat mesede, horretan zer egina bada altzan ere. Bai segi behar da horren seinalean, arreta pixkat jarriz maiz euskaltzalean, asteburu ontako ekintzen alean, atzo San Mamesen ta bihartik kalean. Baina famatu haundiak, horren ardura ez utzi bestentzat lagunak, gu geira etxe bertatik hasi behar degunak, ustarik ez du biltzen ereiten ez dunak. Baina usta biltzeko gabiltz nahiko nagi, atzera bueltaik gabe gabiltza aspaldi, egin behar dena da jardun eta ari, kontra egin nahi bazaio oldarraldiari. Oldarraldi ez eta zalantzez arago, etorkizunari heltzen bazaio nahiago. Gazteak animatu ditzagun gehiago, gurean baino gehiago euren esku dago. Ala ta guztiz ere badauka nahiko lan, etorkizunak jarri bai gaitu aproban. Landu daigun kalean ta landu eskolan, modan ez dagoena egon dadin modan. Unai, honetan ere, Euskaran ardura denona da, lehen ardurak aipatzen dituen lasterketa beroa, eta Euskarak ere baditu pieza asko, ardura eta ikuspegi asko, baina danon artean egin beharreko lana da. Zalantzarik gabe, hortako ez dago ez adinik, ez sasoirik, ez egunero ibili behar da, gure asko ere badago, ez, bitxkat mundu honetan, kazetaritzan, ibiltzen garen honetan, eta gure saiatzen gara besteen eskutan uzten, baina hau denan arazoa da, ez. Oldarraldia badator eta, aurre hartu behar zaio, ez. Hala da, eta beroa baino txarroa izan daiteke oldarraldia gainera, hortan ez dago ez mangerarik, ez itzalik aurre egiteko, beste erabateko erremedioak aurkitu beharko ditugu. Beno, itzala, Andoni Uzkianok, momentuz badauka, lasterketa buruan da altzatarra, gaurkoan favorito nagusitzat aipatu dugu, eta momentuz pronostikoa betetzen ari da, igoera horretan bete-betean sartuta, tartea ireki du, badirudi Mikel Usandizaga, kameren erreferentziek huts egin espadi dute, nahiko atzean utzi duela, eta horrek ere, erritmoa hobeto kudeatzeko aukera emango dio. Bai, aiarra indartsu hasi da ez, lasterketa hasieran aurreneko kilometroetan eta buru jarri da. Asko goratu dit, iaz lehen ere aipatu duan Aitor Elkanok egin zuena, azkar hasi, baina Andonik gutxi bezala ezagutzen du bilbideu. Ikusten da Andoni ere, izerdi blai doala, zetasun izugarria nabari da. Baso hauek itzala eragiten dute, baina itxi sensazioa ere ematen dute eta erritmoa ikusten da, ez? Oinez ez doa, korrika txikian doa, baina ez da beste munduko erritmoa, ez? Iazkoa gogoratzen dute, ametsaran berrik erritmo desente altuagoan zioala, baina aurre ikusten zen, ez? Bero honek hor berriz ere guzkitara aterako da, hemendik gutxira, baso atzean utzita eta
baina, bueno, abantaila kudeatzeko tartea egin du, beraz, bueno, aurten, dena ondo bidean, podiumean behintza izango da. Hala da, eta aurrean ikusi nahi dugu, Andoni Uzkiano atzo ere unai aipatzen genuen, hor beste korrikalari batzuen irudiak ikusten ditugun bitartean, izan direla korrikalariak, adibidez Gazteluneko Estrata, hor sari bat dago, batzuk fresko, erritmo mantsoa eraman, eta estratan markariko egin, bai, eta estrategia nahi dutena, estrata hortako saria eramatea da, horten Petritegi Sagardotegian 2 pertsonentzako menua esaterako, ez da txarra, Urdaiazpikoa bera ere, motivazioa badira. Ez da sari txarra ez, hemen ikusten daia, Andoni Uzkiano, azken metroetan sartuta, txoritokietako arku hortatik oraintxe, igaroko dena. 24 minutu terdiko demoran. Ura goiti beraia botata, hau izango da ziurreneko, agian errelogoetako lehen korrikalaria ere bai, paretxu, hau ziurren dena eman da iritsiko zen honea, hori ere sensazio edarra izango da, errelogoa ematearena, eta hemen Mikel Usandizaga, ez? Atzean gelditu da, baina bigarren postuari mantentzen dio. Eta ara, Urdaiazpikoa. Bai, sari preziatu da. Bai, nik uste dut, hau argazki bat da, baina tanta batzuk iago ditu distira puntu bat. Hori bizkarrean hartzen duenak ere... Txakurrak atzetik joan zizio. Bai, ez dakigu ziur, ez digute aipatu ez, Aitor zenbagaren kilometroan egongo den, hor zintzilik apadola bai. Badirudi, eskilara batzuk ere igo beharko dituela, hori hartzeko. Sikera besoak pixkat gora luzatu, bai. Bai, urtero egiten dugun galdera da, hartuko genuen edo ez, gaur, hartzeko moduan, Aitor? Nik hartuko nuke, gaur ere bai, aurrek urteetan bezala, bai, ze ordurako ja aurrek urteko amaituta egongo zen guztiz. Nik hartuko nuke, nik badakit lasterketa irabazteko ritmo hori ez daukadala, Petritegiko menua ere sari ederra da, baita ere aukera litzateke Urdaiazpiko hartzata. Izan liteke, biak irabazte ere, bai, izan liteke. Gazteluneko Estrata, baina Gazteluneko Estrata Urdaiazpikoa soinean irabazte beharko litzateke. Ez, unai, dena ezin da. Bai, ez, gu ez gara ez. Nik Urdaiazpiko hartuko nuke. Lehen aipatu duzun bezala ez gara ezkirian jorren eta ez da malen osa ere. Hori da. Bai. Baina, niretzako estrategia polita ere bada, eta saritxoa eramaten duzu, eta posposi joaten zaretxera, Urdaiazpiko batekin, gero zenide lagunekin eta barrekin partekatzeko, edo ez? Uste, gauza polita direla, ez? Zatik, lasterketa azkenean bate bakarrik irabazten du, eta podiuma ere gehien ezek iruk zapalduko dute, baina olako alizente txikiak topatzea, sari ezberdinak, eta Urdaiazpikoa bikaina, Petritegikoa ere zer esanik ez, eta babesleak zaindu egin behar dira, kostatzen denak topatzea, eta, hemendikan ere aiei agur bat, ondari da gizten, beharrezkoa, bai, komunikabidetik hasita, berria, irutxuloko hitza, Petritegi esan dugu, txirrita farmazia, hainbat etortzen zaizkit burura, eta denak esango dituzke, guztiei, bai, benetan eskerrik beroena, eta hor txoritokietako ikuspegi bat, drona ikusten ari garela uste dut, eta 37. minutua bete den honetan, erreleboetarako lehenengo korrikalari iritsi dela uste dut, hemen dortxalen zerrendan ez du ikusi ondo zenbaki zeraman, eta orduan ezin izan dugu aurkitu izena. Pista ederra hau, korri egiteko. Bai, azkarra eta itzalpean. Bai, horre, 7 kilometroa, iruditu zaite 33 minutu ingurun pasa dela Andoni Uzkianoan, ez dakit iazko referentziarik badugun edo ez, baina pentsatzen ja atzerapen pixka batekin joango dela, eta iruditzen zait gaur lasterketa irabazten duenak ordu eta 20 minutu inguruko muga horretan izango dela. Gaur laugarren postua ez, gaur lehenago sartuko da. Bai, aurrean ikusi dugu Andoni Uzkiano, zergatik ez esan, merezi du. Merezi ere, bai. Oso merezita. Lau ediziotan hemen izan denak, eta laugarren postuan, 3 edizioak laugarren postuan igaro dituena, merezi du ez gaur txapela jazte.
bai, Andonik motivazio berezia ere badaramala, eta bueno, ikusiko dugu, utziko dugu bere lanak egiten, baina gero helmugan izango gara berarekin seguru nago, altzako... Zerbait prestatuta hemen daukaz, ez dakit berak, hori ez dugu ez errakonatu bazpare. Hori da, baina, bai, Andonik merezi du garaipen hau, eta ikusiko dugu hortxe, korrikalari gehiago, gora iristen, tira, lauago bihurtzen den horretan, kapasa dira korrika egiteko, eta hemen, ez dakit Andoni bera ikusten ari garen, bai, ez uste dut, ez da? Bai, hori da. Bera auzokoa, baina zerrenda behiratzen egon du naiz, aurreko bertsolariak abesten ari ziren bitartean, eta konturatu naiz Euskal Herri, Gipuzkoat arago jende asko etorriela, Melbourne irakurtze ere iruditu zait. Bai, eta aurreko urteetan nazioarteko korrikalariak ere izan ditugu, Herriosatik hainbat aldiz etorri diren Zerbera del Rio Alamako pare bat ere izan dira, eta bai zerrenda horretan oso toki desberdinak ikusi alditugu. Inoiz entzun gabeko herri batzuk ere irakurri ditut, ez? Villaobispo de las Regueras, Euskal Herritik, Naparrotik gana asko, jende asko, behiratzen joango gara, hemen. Bai, zerrenda daukagu, esan bezala gaurkoan wifiak eta portatiak berotu egin zaizkigu, eta, bai, baina denetariko. Bitxia dena da, lasterketek zenbateko zabalkunde hartzen duten, gaur egun interneta sartu zenetik gehien bat, zenbat lasterketa. Aurreko asteburuan, errepideko eta mendiko 23 lasterketa zeuden Euskal Herrian. Bai, 23. Lehen aipatu duna asko dira. Asko dira, ez asteburuetako ere uste eta mazazpi edo bazirela, batzuk, nire ez dakit aipatu duen, edo aipatzea ondo legoke, tartean bertan bera gelditu direla batzuk. Hori da, Costa Trail esaterako. Lasterketa askok ordutegia ere aurreratu dute, Txirritak egin duen bezala. Iruñako maratoi erdiak aurreratu zuen, bi aldiz gainera uste dut. Hori da. Ikusi da, ez aukera badaudela, lasterketak aurrera ateratzeko ere bai. Eta lehen, antolakuntzako kideak aipatu dena, ez, askotan urtebetean bertan bera usteak izaten ditu bere ondorioak, eta lasterketa asko ezin izango luketen urrengo urtean ziurrenik antolatu, hori ere beste arazoetako bat izaten da, ez, ardurak hartzeko garaian. Bai, eta hortxe barkatu mozte hau nahi, erreleboa ikusten ari gara, lehenengo okerreztan dago, eta nahiak kobek eneko marinori txipa pasadio, eta erreleboa eman da 51 minutuko demoran. Errelebo ona, bitxia da, guk ohituta gaude ez, erreleboa pasatzeko eskuarekin pasatzea, baina hemen txipa partekatu behar. Oinean ematen dute, eta ikusiko ditugu ez, iazko denborak ere, lehen aipatu dut, ez zirela urrut izango, baina iruditzen zait iazko denborak hobeak zirela, izan zirela bintzat. Bai, 51 minutuan egin dute aldaketa orain, eta aurreko urtean, ordubete eta 33 minutu, Ainoak eta Aitor Larrañagak ordubete eta 33 minutu behar izan zuten ibilbidea osatzeko, orduan, denbora bider bi egin da, egia esan, ordu eta 22ko marka horremeta ibiliko lirateke. Antzeko igual ibiliko dira ez. Bai, hori da. Bai, ikusiko du, marka hori geizten duten, marka 2024an ezarri zuten Jorge Arrenburuk eta Marina Gonzálezek, orduete eta 29 minutuko markarekin. Ikusiko gaurkoan, eta lehengoari helduz berriro, esan duzu, Melbournetik ere izena emandako korrikalari bat zegoela, eta esan beharra dago, izena, Dortxala 226garrena, izena David Martínez. Akaso Melbournen biziko da, baina, ondoan Melbourne jartzen du. Bestela gehienak, Alama de Aragon ere, badira hainbat izen, baina gehienak Euskal Herritik etorritakoak, Gipuzko aldetik, Lezotik jende asko, Donosti, Alteatik ere, Kotobade, toki askotatik, nazioarteko lasterketa Txirrita, hemen lasterketa ere bai. Gogoan daukat lehenengo urtean, lasterketa amaitu eta gero, gainera lehenengo edizioa, eta hor txinparta eta adrenalina eta emozioa, pentsa ez. Eta behin amaitutakoan, hemen ondoan San Martzial plazan elkartu ginen, zehozer hartzeko, lantaldea, korrikalariak denak batera, musika zegoen ere bai, festa ederra,
eta banku batean ikusi nuen bikote bat, eta ez dakiz zelan konturatu nintzen atzerritarrak zirela. Herberetatik etorritakoak oker ez banago, eta galdetu nien, dortsala zeukaten, eta ea zelan iritsi ziren altzaraino eta txirritamendi lasterketan parte hartzera, eta, Europan zehar ari ziren bidaiatzen, eta halako batean interneten sartu, eta Donosti inguru honetan lasterketaren bat bilatu zuten, eta ara nun, txirrita agertu zen, izena eman, eta, uste dut herberetatik etorritako bikotea zela. Bada beste modu bat, ez? Eta lasterketak. Datu itxi bat, ez? Bai, gaur, kontutan ikusi hartu beharko dan beste gauza bada, izen eman dakoetatik zenbat ez diren irten. Lehen aipatu dugu, ez? Zuek izan zen duten esperientzia aurreko asteburuan. Bai, euneko 20 eta 22 arteko datua izaten mena, parte hartzaile kopurua, helmugara irtetzen ez direnak, ez? Gaur ere bai, 17 kilometrodan oso zaila da, batek bertan bera uztea lasterketa, baina agian datu hori izango dugu, Hirurehun korrikalari horietatik zenbatek ez duten gaur parte hartu, gero bertan bera utzitakoena ere bai, eta horiek estadistika solian gelditzen diren datuak izaten dira, baina beste urte batzuetarako inkesta bat egitea askotan ondo etortzen da ere bai, ez? Zergatia jakiteko, ez? Bai, hori da. Eta autokritika ere behar da, eta guk ere mahai gainean jarritako beste gai bat da, ordutegi honekin eta ikusita klima eta beroaldi hauek geroz eta maizago gertatuko direla, abuztutik ekainera pasaren duen data, baina ordutegiak ere bagian buelta bat beharko luke, beste planteamendu bat, ez dakit urtean zehar mugitu, esan du bezala ordutegia. Eta gaur, hau ikusi eta erresa da hitz egite, ez? Baina jende askok, gaur denak eskertuko dute, 8 herritan irtengo gara, baina beste urte baten, gertatu liteke 15 gradu egitea, eta jendeak esatea, eta hain goiz 8 herritan zer gaitik, ez? Hori da. Uste dut unean hartu beharreko erabakiak direla, aurtengoa bikain hartutako erabakia, niri ordutegia zait bat ere txarra iruditzen, ez? 9 herrietakoa, baina badakigu Euskal Herrian ekainean zer gauza gertatu daitekela, ez? Gaur bezalako berosapa bat iragartzea, euri zaparradaren bat ere bai izatea beste urtere batean, 15 graduko temperatura bat izatea ere bai. Orduan, malgutasun pixka bat behar dute antolakuntzek, eta erabakiak zentzuzkoa bali madira. Hori da, eta hasieran egindako aitorpen hori, irakurritako testu hori, lasterketaren arau eta filosofia horren barruan ere sartzea, eta esatea, norberaren ardurak, erantzukizunak, jakin behar dugu, mundua zelan dagoen, egoera zer nolakoa den, eta gian malgutasun horrekin bizitzen ikasi. Bai, hori da, nik uste klabea hori dela, ez? Jendeari ondo, uste eta aurreko egunetan ere, ondo zabaldu dala, erabakia zergatik izan diren, ura gehitzea, mangera jartzea, horregatik aipatu dut, ez? Nik uste antolakuntzaren eskutzegoen guzti egin dela, lasterketa aurrera ateratzeko, badakit erakundetatik, eta ez, haiek ere beren bizkarra babestu nahi izaten dute, eta horrelakoetan errexena izaten dela, ez? Bertan bera utzi, baina lasterketak hartu dituen gastuak, hemen badago atzetikan, jendeak ez dakien lan pilo bat, eta gero esaten zu, hain errex guztia ere bai bertan bera, ez? Neurriak hartzeko aukera dagoen bitartean, neurriak hartu. Horrekin ez bada salbatzen, igual beste egoera bat izango da, ez? Hori da. Nire hitz eman du lehen, bai, eta iruditzen zait, 17 kilometroko lasterketa batean, arriskuak ere ez direla maratoi baten hartzen diren arrisku berak. Hori da. Eta, alerta ere bai, bagenekien 12tatik aurrera izango zela, ordurako denak amaitzea espero dugu. Eta, bai, jendea ez da ingaizki ere ikusten, Ni arpigietan fijatzen ari naiz asko, jendea blaidoa, noski, izerdi patxa gartuta, baina arpigietan ere askotan nabar izaten da, ez? Eta sentsazioak. Bai, ez dut inorrola larri ikusten, jendeak korrika, ez eremu gehienetan korrika, beraz, dena nahiko ondo doala esateko moduan gara.
Pablo Tasa 75garren dortsalarekin esaterako. Honek aldiz eskertu ingo du ez, alteatik etorri eta honeia azkeneko hilabetean Aldia da alteatik, hori da. 30 graduko egun asko ziurreneia pasaitula eta, bueno, honek ziurrenik bere esango zu, nik gaur beste orduete gehiago ingo nuke, no, ez? Hori da, bai, gustora gainera, egia da, askok espero dutela Euskal Herrian, pixka drisago eta eulitzuago aurkitzea, baina, bueno, horri ikusteari gara, gainetik, anoa puntuetan. Uste, gauza hauek garrantzitsua direla, sartzen direnari, baso bat horri lepotikan temperatura, gorputzaren temperatura ere bai pixka bat geisteko, ikusten dira noagunetan ez, elektrolitozko edangarri mordoba badagoela, ura soberan dagoela, eta gauza horiek ere bai aipatu behar dira iruditzen, ez? Bai, hori da, ala egin beharra dago eta horrekin moldatu. Eta ikusiko du, Pablo Tasa gorantza ikusten du orain, Kutxarro ingurura gerturatzen ari da, Urdaiazpikora ere bai. Orainik ez dakigu Pablo podiuma edo Urdaiazpiko nahi duen. Hoiek dia postu kritikoak aitorrez. Laugarren zoaz, laugarren edo bosgarren eta esaten zuen, igual podiuma sartuko nitzake, baina ez banaiz iristen eta Urdaiazpikoa eskutan eukitare, mira ja. Bitu, hor daukagu Unai Peral prest, bertatik bertara kontatzeko, Urdaiazpikoaren berri dagoen, eta, ikusiko du eta saiatuko gara, adierazpen batzuk jasotzen. Hor, 5. sailkatua honetan irudia pixkat izoztu da, dortxala ezin dugu ikusi, 34. hau, Krespan hau, Inigo Astigarra Zugasti izango litzateke orduan, 5. postuan, hau ere lehian sartu da aurrean, 50 minutu bete diren honetan, eta eiza postu batetik eskeita da Urdaiazpikoa. Urdaiazpikoa eizatuko du norbaitek aurru nahi. Bai, hala da. Hor itzaletan korrikalari gehiago, askok ere motxila gara mate gainean. Bai, gaur hidratazioko motxilak eda oso gomendagarriak ez, edo flask deitzen dioten, beste botila malgu horiek, eta baina ni arpigetan fijatzen ari naiz eta esaten dudana, ez dut inor larri ikusi, orain arte mintzat, ja 50 minutu badira, esfortzuaren nabari da mendik aurrera, askore, beste ordu erditxo bat inguru, beste askori oraindik ordu betetik gorako lana, baina ikusten da jendea, oinez juteko arazorik gabe ere badagoela, inor aurreratzeko preseik gabe ere bai, eta Hala, hortxe anoa puntuan ikusten dugu, eta esan dako, almuaratzea da garrantzitsuena, goraipeko garra dago, lehen Kosta Trail esan dugu, bertan bera ustea ere erabakia ausarta da. Bai. Ez? Eta, denetarik egon daiteke, denak errespetatu behar dira, bakoitzak bere valorazio egin, eta, nuna artean ere, osnarketa sortu, ideiak mai gainean jarri, eta erabakia zergatik, osnarketa derrigorrezko izango da, datorren urrengo urteetan horrelako asko gertatuko direlako, udako lasterketetan. Bai, hori da. Aldaketa klimatikoak horrelako asko eragingo ditu, eta nik askotan pentsatzen dutena, hau gu bizigaren zonaldean olakoak gertatzen bali madera, pentsatu hor bekaldean, pentsatzen dut medik urte batzutara, lasterketik ezingo dela antolatu, horre sartuko dute legei diren bat, pentsatzen dut, ekainetik abuztu bukera arte ezingo direnak lasterketa jokatu, hori ere beste arazo bat izan daiteke, egia da lasterketak antolatzeak geroz eta arazo gehiago, badaude mendietan, landareak, natura eremuak, geroz eta zailagoa dira lasterketak antolatzea, dena debeku ere ez dugu esango, baina... Bai, asko zorrotzago, kontrolatuago, eta bai, horreka horretan mugitzen jakin beharra dago. Eta ez da raza, Andoni Uzkiano, aitzetako txabala pasadu aspaldi, eta horri irudi horretan ez da San Marcos inguruan egongo da, ez dakit jada gotorlekoa pasata, ez dut uste, Kutxarro inguruan egongo da orain, eta San Marcos erako igoera da hori. Horpegian bai antzematen zaio esfortzua nola bait. Bai, horputza ere guzti da ez, darama. Hori da. Haze bi aste buru Andonik, aurreko astean Tolosan ere 6 ordu inguru pasako zituenan, Uzurre eta Hernion barrena, gaur auzoan ere, goiz pasa egiteko etxetik gertu behintzat. Oso gertu. Ez da aukera txarraz.
Ernio ikusiko du ere Txirritamendi lasterketa ibilbidetik, izan ere ikuspegi paregabea da, eta hemendik ere gonbitea luzatzea, ingurua ezagutzen ez duenari, inguru hauetara etortzeko, traka hartuta, edo, sikiera altzara etorreta hasi, inguruko mendietatik galtzen, Astigarran, Errenterin, Altzan bide ederrak daude, bide zaharrak, bide historikoak, eta kontrabandoan ere ibilitakoak, Bizarrain inguruko gotorleku hauek, Kutxarro, txikitsuagoa, baina San Marcos eta Txoritoketa, 19. mendean erabiliak izan zirenak, Donosti babesteko, eta, historiari buruz dakienak ere, hemen badoka esparru polita. Kirol turismoa ere bai, egiteko. Hori da. Gaur egun, bai, kirol turismoa egiteko, esan dugu lehen, nire epatu bezala ez gaur egun, trakak ere lasterketa guztiak antolatzen dituzte, pentsatzen dut, azkeneko hilabetean ere, hemen jendea entrenatzen da biliko zela, ibilbidea ezagutzeko, ez dut uste, gaur izango duten beroa izango zutenik aurreko asteetan, gertatu ziteken. Hori da, baina gaurko beroa berezia da, bai, eta orain, Andoni Uzkiano, gizonezkoen lasterketan buruan den korrikalaria, San Marcos gaino horretara hurbildu da, hor dornetik irudia ikusteari gara, eta gotorleku horren inguruan tartetxo bat egin dugu, eta hortik aurrera punturik altuenak indituta, nik uste unai lasterketaren zatirik errazena etorri daitekela teknikoki bintzat. Bai, ja lasterketaren bierenak bintzat beteta, azkeneko 7 kilometrotan sartuko da mendi gutxira, Andoni Uzkiena ere bai, oso, jeitxiera luze xamar bat, 3 kilometro terdikoa edo, gutxi gora bera, eta gero azkeneko 3 kilometroak kudeatzea gertatuko zaio. Eta hemitxe, burezako ezaguna. Bai, Jon Alkiza Arrazkin antolatzaile taldean, eta ideia honen buru esango denuk ere bai, baina aurten dortsala jartzea erabaki du, inongo favoritismori gabe, hortxe da, sofrituta, ez dago motorik, ez da inor bere atzetik bultzaka, berak bere hankekin, buruarekin eta besoekin eraman beharko horrela lasterketa hau, eta tira, ideia aparta soriontzeko ere bai, Alkizatarrek egiten duten lana, buru horretan, gero inguruan talde ederra osatu dute, eta horren parte gara, ere bai, unai. Gauza derra ez, gazteak gauzak antolatzen ikustea, laguntza beharko dute, baina aurrera pauso hori ematea, ez askotan hainbeste kostatzen dena aurrera pauso hori ematea, eta mundilu hau ondo ezagutzen duen pertsona da Jon, bera, eta ikusi dugu ja gotorrokoa zeharkatu dutela, eskaiara guztiak. Mikel Usandizaga, aiatarra lehen buruan ikusi dugu Andoni Uzkianorekin batera, eta uste dut horrein San Marcos aldera iristen ari dela. Gutxi gara minutu bateko tartea bintzate atera dio, eta orain denbora hori kudeatzen jongo da, abantaila ere bai, jakingo du non zapaldu, non erlaxatu, Aze irudi ederra. Garai batean hor pentsatuko luken, hemen gotorlekoen lasterketat. Bera! Ea ba, 27. Nor du hor... Mikel Rubio Álvarez, horeretakoa, beraz, etxean da. Mikel Rubio. Bueno, ya txakin nahiko. Eta erabakizu modestiko hartia. Arginekan. Bai. Listo, manitxo, batuko pilota. Bueno, vamos a seguir. Vale. Opa. Ikusten dut, Bizkarretikan, zintzilikar sokaren gainean hartu dela, asko eskutikan hartzen dute ez, gaur dena herristan ibiliko du hor, 7 kilometro asko badira. 3 bat kilo pisatzen baitu, 2 kilo eta piko, entzun ditugu bere hitzak argi zeukala, beraz estrategia hortze zegoen. Estrategia argi, Bai, oso argi, eta, esan bezala, hor Mikel Rubio, Hemetxe Mikel Arreñaga, Bergara erre. Bai. Lasterketako... Politean ikusten da, ez? Hor ere aldapa gora doa, horrein erabaki du oinez jartzea, aurrekoari jarraitu, kilometro batzuk, arnaz pixka bat hartu, errekuperatu, eta irudi hau da paregabea. Benetan. Musika pixkat faltako litzaioke Ludoviko Inaudi alako musika suabe eta inspiratzaile bat. Baina bai, ederra benetan, gozatzeko modukoa.
Osatzen modu, berde hori, distiratxu, beroaren seinale bai. Bigarren postu ondoana. Bai, hala da, Mikel Usandizadun da, 89. dortxalarekin, jaizki belatzean, Bidasoako badia hortan horrendik belaino pixkat. Eta buelta aparta, duela mendeterdi, pixka gehiago asko korrik egingo zuten hemen. Bai, beste arrazoi batzuengatik, arrazoi okerragoak, hauek guk aukera dutakoa dira ez. Bai, hala da. Korrik ebiltzeak ere, alderak eta edarra ditu ez, batzuk mugak zeharkatzeko, nola ibili behar, eta guk berriz aukeratua da. Sufritzea aukeratzen dugu, beste kontu batzu dira horiek ez? Bai, askotan eta nik ere, onartu behar da, sufrimendu hitz hori erabiltzen dugu, hala da, ulertzen da testu ingurunetan erabiltzea, baina sufrimendua, hemendik ez oso urrun, daukagun muga horretan, asko daukatena. Bai, Bidasoako erreka horrek ez, beste kontua da, beste... kontrabandona mendeetan zehar, eta gaur egun oraindik ere, konpondu gabeko eta geroz eta okerrera egiten duten arazoak baditugu. Eta tira, aipatu beharra dago, ere interra jarri beharra dago. Eta, bueno, hemen ikusten ari gara, txoritoketako anoa puntua, jendez beteta, guztiek ura gainetik botata. Eta hori da, eskatzen genuena, ordu beteko da orain, minutu erdi barru. Eta eguzkia bete-betean, ez, hor ja, hemendik aurrera hasiko dira komeriak, lehen postuan doazenak, 20 minutu inguruko lana gelditzen zaie, aldapa bera. Bai, emakumezkoetan ikusi behar dugu zeinen aurretik doana, aspaldi ez dugula erreferentzia jaso, eta barkatu ezin ematea, erreferentzia hori. Bai, bikotekagako lehia horretan, Eneko Mariños, lehen postuan jarraitzen dute. Dortxalarekin. Eta bai, ordu bete da Txirritamendi lasterketaren laugarren edizioa abiatu denetik, gaurkoan esan bezala beroa nagusi, baten bat orain emanaldi honetara batu bada, argi izango du gaurko temperaturako oso altuak direla, horrek planteamendu berezia egiteko edo egitera behartu gaitu ere bai, baina honetan ari gara apurka eta esan bezala San Martzial plazatik hasi eta San Martzial plazan bukatu arte gozatzeko prest. Horreun da 79. dortxala, 8 bai. Okulistaren kontsulta pasatzeko moduan gaude hemen, irudi hauekin du nahi. Gero egia da ez dela inarrixa, ez hau ez da leku geldi batean, mendira azterketen bideo lanak ez dira bat errexak, ez? Hemen korrika joan behar da, estabilizadoreak ere asko egonkortu dira, baina ez da inarrexa, ez? Bizikletan doazenak eta bilan dituzu, ez? Bat, aurrena planoa bota behar duzu gara... Ez da zuti jarretxa. Ez erortzeko ailegin horre ere hor dago, lanak pilatzen dira, ez? Bai, oso zaila da eta lehen esan dakoa, Bolondresen taldean, hor korrikamak, korrikain behar duten kamaroiek, hainbat ditugu, euren... Tartean 18, esan diat, izan daiteke bai, buelta hortan, 20 bueltan esan behar nuen, txirrindulariak, ingenieriak, seinale honek guztiek bat egin, eta hori dena pantailara eramateko moduan, makina guztiak preparatzen dituztenak aurreko asteetan, atzo bezperan beti lan ikeragarri egiten dugu. Egia da atzo inoiz baino lehenago amaitu egin ditula froga, laugarren edizioa da, eta pentsatzen dut horria badakigula, hor mangera ikusi dugu. Denak asatzea geroz eta errexago izango da, baina hemen pentsatzen eta aeroportuak ere ez dago hain urruti, eta egiten du bere zea ez hor. Legedi aldetik mugak egon ziren, hasieran dronak sartu egin dituenean, kontsultatu beharrekoak, eta ala eginta gero, ditugun aukeren barruan, ikusten ari zareten hori, egiten ari gara. Esaten zenuen, kanopen estabilizador. Esan, bai, unai. Ez, aipatzen nuen, ikusi jutelanik makina bat lasterketa, askoz ere esanguratxoagoak, eta izen askoz handigoak, hau baino irudi askoz okerragoekin, ez? Egia da gero ere muek ere, asko balditzatzen dutela, ez? Hemen, ez dakite...
nena aipatu dara, bueno, Zegamako asko kritikatzen dute, urtero, beti arazo berdina dira, baina area antena bat ere ezin da horrela igo, eremuak ematen du. Edo gaskin bat. Bai, ez da inerreixa, Oso zaila. Bai, horregatik ere, Atletismo Konfederazioak egin nahi duena, mendi lasterketen mundialak eta oso zirkuitu txikietan antolatu nahi dituzte, kamera fijoak jarri, eta dena telebista konturatzen zara, dena telebista baldintzatzen duela, nola retransmititu, errexagoa dena, eta dronek asko laguntzen dute, baina ez da inerreixa. Bai, hala da. Eta hor, hainbat kartel ibilidan zehar, horretan ez gara zentratu izan ere Mikel Rubidoko hemen, horeretarra aldapan gora, Urdaiazpikoa bizkarrean, eta teknika landuta doka, sokatxotik helduta, eta, bueno, esan du, asmoa bihar ziurri gogoratuko da bizkarrean gaur zerbait eraman duela. Fisioaren kontsultara joan, eta zer daukazu babeitu, Urdaiazpiko bat eta mina hemen bizkarraldean. Eta arrastore bat ere izango du, bai. Hor, Angus Young, ACDC-ko gitarra jotzen zuena da diru, atzetik sola egiten, baina ez dakit bizkarra ezkarrita, Bai, rock and rolla bai, baina gogorra dauka honek gaurkoan. Beste estrategia bat ere izan daiteke bi lagunen artean gelditzez. Egin zuten lehen urtean. Partekatzea, metxe momentua, Errepikapena. Urdaiazpiko askatu den momentua. Eta Unai Peral... Bueno, ya txakin nahiko. Hase gara, erabakizu Urdaiazpiko artia. Arginekan. Bai. Listo, manizo, batuko pilota. Bueno, ondo segi. Ale. Opa. Bai, hor... Unaik igual pentsatuko zuen, ez? Baten pasatzen bali madu, eta denak pasatzen duten berak etxera emateko ere ondo, baino. Argita, Ez du sorte hori euki, Ez da hor orduan, estrategia, zein, aldatu beharra. Ez da izena digo luke, baina... Nerea Milibia, Bai, Nerea Milibia, hori da, lasterketa buruan pentsatzen dute, zu nahi? Ez dakit lehen, Aiara Mendiko korrikalaria ikusi dugu, ez dakigu bera joan den, egun txapelditik gora hemen ditu etxean, Nerea Milibiak, horrein dikaren mendik ustea, txalotzeko abenetan. Eta bai, urtez urte esan bezala, ez dakit edizio guztietan, orain buruz naiz oso hartuko esaten, baina bigarren postua egin zuen 2024an Nerea Milibia, ordubete eta 38 minutuko denbora marka erra gainera, Erika Albarezen atzetik, Erika Albarezek emakumezkoetan lehenengo edizioa irabazi zuen, ordubete eta 32 minutu eta 19 segundoko denborarekin, 7 segundo gutxiago 2024an Erika Albarezek berak, eta iaz emakumezkoetan Leire Fernandezek ia 2 minutu jaitsi zituen errekor horretan, emakumezkoen errekor horretan, ordubete eta 27 minutu egin da. Leireren parte hartzea aurreko urtean ere berezia Leire bezala, irri fartxua alaia eta guzti eman zigun energia. Leire artista da, ez? Eta iaz jarri zuen marka horrek urte batzuetan iraungo duela. Gaur uneko unean baietz. Baina uste urrengo urteetan kontutan hartu beharreko marka izango dela. Leire Euskal Herriak eman duen lasterketarik honetakoa izan da, ez. Nik 12 urterekin ezagutu nuen lasterketa batean, aitarekin ibiltzen zen orduan. Aurreko urtean ere bai aita beti ondoan, ez. Eta bai, oraindik irauten du, ikusiet orain dela 2 aste edo beste lasterketaren batean parte hartu duela, eta bai, aipatu behar dugu, ez, Erika Albarez eta Ametxaran berri direla, 2 aldiz lasterketa irabazitako korrikalariak bakarrak, gaur ez ditugu ez bat eta ez beste izan, aurreko astean Ametxaran berrik Tolosan bertan bera utzi zuen lasterketa ere bai, aipatu zidan, lesio bat izan zuela eta rekuperatzen saiatuko zela aurreko asteetan, beraz, gaur ikusten zen bertan ez zela izango, eta mendikan, lehenbailen rekuperatu da dila. Hala da, gauzak lasai hartu beharra dago, aurrekoan ere Zarozko triatloia izan zen, ez da? Hori da, aurreko larun batean. Bai, eta horre ere, horrean... Han ere izan zen, ez da bai da, ez? Ordu bitan hasten zen, triatoia fintzuen bero saparekin, uste jendeak oso ezki pasazuela, ja uretatik irteteko garaian ere jende asko, bero kolpeak jota, vomitoekin, lasterketan zehar
bizikletako eremuan ere jende asko bertan bera utzi zuela, korrikakoan zer esanik ez. Han ere piztu zen eztabaida, baina nork usten ditu ez. Serio triatleta han bertan behera. Asko kanpotik etorritakoa gainera, itxeiten ari gara, txirritan gehienak gipuzkoarrak direla, eta are gehiago altza ingurukoak, baina zarrauz. Ura beste kontua da ez, baina, bueno, zortez etzen ezer gertatu, Tolosako lasterketan ere hiru ebakuatu zituzten, baina, bueno, gauerako edenak etxean ziren, ez zen hartzorik izan, eta han ere neurriak hartu ziren, gaur hemen hartu diren bezala, eta nik uste gauzak aurrera atera daitezkeela, ez? Buruarekin, denak antolakuntzako gaipatu dutena, denak buru pixkat izanez, bakoitza beretikan jarriz, eta gaur ere ez da ezer gertatuko. Hala da, hor Nerea Milibia. Inbidia izateko modua, sasoi hori, martxa hori, ondo doa. 60 urtetik gora ja, Nerea Milibiak ero bai. Azkeneko 30 urteak mentira lasterketen mundu hontan murgilduta, amona ere bada, gaur egun, eta oraindik hor ikustea, begira mangera ja. Baina urre estiga zena guzti, gatza galduko du bestela. Kontuz, horrekin. Baten bati duerko dio, aparte. Igual baten bati eskatuko dio favorea. Luira zuen urre estiga, aurrera, ateako da. Hone bai egin beharko dule esfortzua, Bai, benetan. Ez da edo zintotokeri bromak egiten ditugu, baina Mikel Rubiok lanak ditu hor. Ez daiz fijatu irteeran, asko nahizelako fijatu, ez guru ja honea estudio eskatu garalako, baina jendeak gaur oso modan jarri da no cramp izeneko karranpentzako atera duten ozpinarekin egiten den zaban asketa bat hemen da, eta oso modan jarri da. Uste gaurko egunakin uneko korrikalarien erdiek eramango dutera ziurrenik bote txiki horietakoa. Bote txiki ezetan. Eta unean bertan hartu hemen da gainera, eta karrampa sentitzen den momentu horretan, edo? Momentuan bertan. Egiten mendu erazio bat, ozpina edateak ematen duen gorputza egiten mendu hola show modu batean jarri, eta orduan aztu egiten mendu karrenpen historio hortaz, eta erreakzio moduko bat hemen da. Nerea Gargal Donostiarra ikusi du aurrean, 230. dortsalarekin, apurka lasterkariak San Marcos gotorlekuari buelta ematen, hemen Nerea Donostiarra, okerazpan dago, Nerea Gargal, eta... Giarretako brillo horrek erakusten du, ez? Izerditan. Izerdia, bai. Nik Nereakin ez daukat bate arazorik, badakidalako bukatuko duela. Bai, argi dago. Horrelako zenbat lasterketa inote ditu. Horrelako egoera... Egun txapel bat jogei hau ditu etxean. Bai, txapel digora, aipatu ziren elkarrizketa batean, zituela, beti horrekin ameste hemen zuen, eta lortu arte zementzen gelditu. Egun garrena nahi zuen, egun txapela. Bai, egun lortu nahi zituen, gero, gerozti badakit, ez dakit, egun da hogeitik inguru, da bilela, gaur ez dakit, egun da hogeita bat garrena, hemen lortuko duen, baina, saiatuko da. Bai. Esan beharra dago, atzo, hainbat gai ateratzen dira, seriogoak eta teknika, eta, egin behar dugun lan guztiari buruz. Eta haren aipatu dituzu kameren lana, bolondresena, estabilizadoreak, batek proposamen bat bota zuen. Oioen mugimendua, zuk ibiltzen ikusten dituzunean burua beti toki berdinen dagoela ematen du, eta gorputzak aurrera egiten duela. Eta orduan, ona litzatekela oio bati GoPro bat buruan edo gorputzean lotzea, askatzea, eta hori gure korrikan, hori da. Lasterketa burua ikusten ari gara tontogeritxagoa aipatzen dugun bitartean, batek ere aipatu zuen, txakur bat jartzea, Urdai Azpikoaren azpian, eta Urdai Azpiko hartuta, izango genukela Urdai Azpikoaren plano fijoa mugar arte, eta txakur gisa joari bukaran zatitxo bat eman behar zaio, Eta esan dago, Andoniozkian, lasterketa buruan gizonezkoetan Pelerrineneko zati harin, zuzen, asfalto zatia, eta horretan ari da, beraz lasterketaren amaierara iristen ari da, ordubete eta 12 une honetan. Bai, oraintxe ez, Ametsa Aranberrik 2024an egin zuen denborakin ez, bat 12-24ko denbora ura ja bertan bera
gelditu da, eta aipatu dugura ez, beste 20 ordu bete 20 minututik gora edo inguruan ibiliko dira gaur lehen korrikalariak. Hala da, eta bueno. Hor, erreleboan ikusi ditugu Ester eta Mikel, Esterrek Mikeli eman dio erreleboa, lan oso ona egin da Ester, gainera ikusi dugu, dena eman da, beti bezala. Orduriz egon, esan dugu, Bai, hasieran bai, baina, bueno, beti hori esaten du, eta egia esan ez dago horren urduri, baina dramatismo puntu bat gehitzea gustatzen zaio akaso, bueno, Mikelek ere bai aurrekoetan, halakoak esaten ditu, baina gero korrikalari fina da, pertsona apartak gainera biak. Eta oso ritmo honean, Bai. Gusten zaio ondo kudeatu duela. Eta barkatu, bai, Pellegrinen ingurua hori, bai, lehen ala aipatu dut. Eta hemen ikusteari gara, esan dugu lehen Nerea Gargal izan zitekeela. Orain txezakatu, usten bigarren eta hirugarren postuan duazenak. Nerea bigarren, ez? Nerea, bai, aspaldi da ez dugula aiare mendiko korrikalari ikusi ez, zakit aurretik joango dan edo. Hemen badu aiaz, ja, erritmo eanean. Astebeten jendea zein ondo errekuperatzen den, ez, zatik ikusi nuen, esfortzu haundi egin behar izan zuela, bat ordu bete eta 5 minutura gerturatzen aurki, Irribarretxu zuzengune horretan abiadura zertxo baita altuagoa orain, eta esango dugu, Unai, ez dakit askar pasa zaigun edo, bueno, baina ordu bete eta lorden, eta Andoni Uzkiano garaipena poltsikoan dauka, bazen garaia esan dugu merezitakoa gainera, Andoni hor aurrean ikusi nahi genuen, eta ikusiko dugu, eta beitu, orain esan digute, Nerea Milibia lehenengo lehen postuan doala. Bueno, horrera Nerea ere bai, Gaur beste txapela gehiago. Hori da, beste bat. Tokia egin beharko dio hor apalen batean edo. Hor ikusten dugu, beitu, gure erratza ere bai. Erreleboa eman da. Bai, erreleboa eman da. Hau ezin dute erreleborik eman, batera egin behar dute, dena hasi eta buka. Batera dena. Hala uste dut behintzat, beti batera joan izan dira. Langile fineak horiek ere bai, eta bueno, Nerea Milibia orain bai estatu dezakegu, lasterketa buru dela, eta, bueno, ikusiko du. Zarutzen bizien aiarra. Bai. Gaur ere bere egin du, Nereak, bida. Hala da, bai. Eta Andoni, azpian ikusten du autopista, eta bera autopistatik ez, baina azkar batean bai, iritsi da San Martzial plaza honetara, atzera begira, eta Andoni uste dut, eta kamarakala erakusten digu, tartea baduzula lasai joateko, gozatu azkeneko metro hauek, hala behar du, eta azkenean, pentsatuko du beak ere bai, azkenean. Bai, azkenean. Iritsi degun, ez? Bai. Hala da. Pentsatze berari ere ilusio berezia ingo diola, ez? Bertakoa izan da, bertako lasterketa irabaztea, ibilbidea 1000 aldiz egindakoa, seguru. Bai, aste honetan ere, ziur, behin edo behin egingo zuela. Bai. Hala da, eta hemen errelebo lasterketako beste parte hartzaile bat. Beno, momentu honetan uste dut Andoni Uzkianorekin geldituko garela azken aldapatxo horretan, lehen esan dizut, Ibai Makazagak eta Josu Urrestarazuk lehia bizia eta zirraragarria eskaini zigutela. Txirrita mendi lasterketako lehenengo edizioan, orduko hartan Andoni Uzkiano altzatarra onena izan zen, 4 edizioetan saria lortu du izan ere honetan, noski lasterketa irabazita, altzatar onenaren saria jasoko du, baina gaur, Andoni Uzkiano altzatarra, lasterketa burua eta San Martzial plaza honetako helmuga zeharkatuko duen lehenengoa. Irribarrea ikusten dugu, hortxe besarka da. Azken metrotan sartuta. Bai, azken koska hori, lasai Andoni, lasai hartzekoa bitu, ospatzen. Eta behon dizu Andoni. Abantaila handia, bigarren posturako lehia ez dakit. Bai, eta hau da gozatzea nahi bukaera benetan. Nik uste ez dula helmuga zeharkatu nahi. Bai, azken metro gehienak gertukak izango ditu eta, bueno, ez azkeneko metrotan sartuta. Lasai hartu nahi. O Andoni barkatu. Bai, hemen txebia. Entzun txaloak. Zenbat daramestuko tezun, denak ezagunak, auzoan eta aipatu du ez, behat, 18ko
Bai. Bueno, 5 minututik gora joan da, denboratikan, baina, bueno, aurre ikusten zena, ez da, ordu terdira ere joan, 5 minutu ondo, bueno, uste da bantalla ona dela, eta unkituta Andoni Uzkiano, zorionak Andoni, zorionak eta Matematekin gogoratu da. Bai, izango dugu gero, Andonirekin egoteko aukera, dena eman da, eta bai, hor esfortzua gain sentimenduak ere, eta tira, Andoni Uzkiano, ordu bete eta 17 minutu, okerrestu nago, esu nahi, ez dute denbora hori hartu? Bai, ordu bete bat emezortziren azpitik behintzat. Hori da. Eta denbora ona da, Bai, oso denbora ona. Esan duguna, gaurko egunatzen marka egiteko? Ez, eta hementxe ez, bigarren Mikel Usandizaga postuan, abantaila esente azkenean, bai. Uste genuena baino minutuko tartea, baina oraintxe autopistanko ere mortatikan igaroten, eta oraindik beste 2-3 minutu errex gelditzen zaizka. Beraz, areagotzen joan da. Bai, apustu hona nik uste ibilbidea ondo ezagutzeak ere, Andoniri, abantaila txiki horri ematen diola, ez? Badaki non estutu, non jetxi zaken ritmoa ere bai, Mikelek ez dakit lehen aldia zuen hemen, lasterketa polita egin duen, berak ere, eta abantaila, normala, ez? Azkeneko, 2 minututik gora izango da, errex, eta gero galdetu beharko zaio, ez? Bere estrategia zeintzan, azkarra ateratzea, ez dira asko iraun. Aiatarra Mikel Usandizaga, orduan etorriko zen ingurua ezagutzera apur bat, baina bai, seguru nago Andoni Uzkianok asko hobeto ezagutzen duela, baldintza guztietan, euria beroa hotza, gauez eta gunez, udan eta neguan. Ziur klima guztiekin entrenaduta ibili dela, Andoni. Bai, seguru asko, bai. Eta hortxe ikusten dugu apurka tapada jisten bai, unkiura eta emozioak hoiek gora datoz orain agian, ez? Ja, esfortzu fiziko alde batera utzita, adrenalina hori. Bai, eta gero, guarin azala ere beratu egiten da, ez? Eta, azken urtean izan duen galera horrek, pentsatzen dut emozio asko ekarriko dizkiola, etxean dago, gertuko, ezagun, familia hartzeko guztiak ere inguruan izango zituen, eta bera entzate merezitako garaipena, ez? Laugarren urtea borobildu du, azkenean, zenbatan pentsatuko tezun, garaipenarekin, amestu ere bai, eta eguna iritsi zaio. Hala da bai, eta, esan bezala, eta urtero bezala, podiuma osatuko duten lasterkari hauekin izango gara. Egia da, eta aipatu beharra dago, Andonik seguruenik Einaute Elizalde izango duela buruan, Einaute Elizalde altzatarra urtearen hasieran zendu zen, eta tira, Andoniri utziko dugu gero emozioiek eta hitzoiek momentu berezi batean eskintzeko aukera, baina seguru gaude buruan eta bihotzean daramala, eta gaurkoan, bultza hori jaso duela. Bai, bat-emateko itikan lagundu dio, ez? Bai. Eta hemen, aipatu bezala ez, 3 minututik gorako abantaila, beraien artean, abantaila desentea, hain lasterketa motza izateko. Lehia, lehen 2 kilometrotan jamaitu da, ez? Behin Andoni lehen postu hartu duen, une hortatik lasterketak ez du lehia berezirik izan, eta 3. korrikalariare hementxe. Bai, dortzala ikusterik badenu, esango denuke. Bai, konturatu ez Alpino Uzturreko korrikalari, Tolosako Alpino Uzturreko korrikalari bat dela, ez dakit, aurreko astean Tolosan korrika ibiliko ote zen, baina, indarrak ondo kudeatu dituzte, astea ondo errekuperatuta iritsi da, Donostira ere, eta 89 zenbakiarekin. 89 zenbakia. Iker Ormaetxea, orain da indarra. Eta ordu bete eta 22 bueltako denbora egin da. Hori da, bai, ez da denbora txarra ere. Ez. Gaztea orain dainan ere egiten da, lasterketa irailean, eta lasterketa asko ekarri dituzte, korrikalari gazte asko, urte askotan, ziurrenik voluntario lanetan ibilitako asko ere izango dira, noizbait parte hartzea erabakituenak, eta hori ere gaztea behar ditugu, ez?
eta lasterketak ere gaztetzen ari dira, hola lehen hau, kirol hau, bueno, pixkat jende trebatuagoa, menditiz etorren jendearen profila zeukan. Batetik aurrera. Bai, zain gaur egun ikusten dira, ez? Ziur aurreneko lauak 30 urtetik berakoak izango direla. Bai, eta hor... Lehen bikotea. Horia, Nahiako Botelo eta Eneko Marino apestegia beraz, bikote garaia aurten txirritamendi lasterketan. Horein konturatu gara, Aitor, aiera mitiko hori ba. Zela bikotekakoa, ez? Hori ba. Bai, eta askotan gertatzen dira, zuzeneko, dortxala ez bada ondo ikusten eta ez bada, bueno, kontrolori ematea ez dalako erresa. Hori da. Bai, ez dugu aurretik ikusi, kuadro berde bat dute bikotekako dortxalek, eta horregatik gure usteok erra, baina konponduta Nahiako eta Eneko Marino. Hau pentsatzen dut alteakoa izango dela, lehen aipatu dugun korrikalaria. Pablo Tasa, 75. dortxalarekin, eta zoriontsu da, Pablo? Bai. Pozi dator bintzat eta... Nik holakoetan kuriosia sartzezet, Aitor, jakitea zen ere aipatu duzu, uste lehen edizio hortan nola galdetu zenien, nondi izatu zen ez? Eta, bueno, haiek esatzuten ez, bidaie batean zatu zela, baina alteako bat nola etortzen da 17 kilometroko lasterketa batera. Normalean, bueno, ja maratoi distantzi batera edo, baina 17 kilometro batera. Ez da hemen ikasten ari dela, lanean, auskalo, etorriko zen bestela. Bai. Baina bai, egia esan, eta ona hemen tontokeritxo nahi, alteatik altzara izki bakarra aldatzen da. Eta gaurkoan, eguraldia ikusita, gradutik ere ez da aldatu, Mediterraneotik Atlantikoko txokopolitonetara. Beto, lotarako lokala esan du. Bueno, familiarekin etorri da bitzat, familia. Umetxoa lo gelditu dela, hori esaten izen. Hau, Pablo Tasa, gaurko laugarren zailkatua, baina aipatzeko ere bai, irrifarra handi horrekin. Hori izan behar da asmoa, eta tira, gero berarekin izateko aukerarik, bueno, polite zengo litzate entzutea. Ordu eta 25 ja, orain ikan nereari tarte handi xamarra gelditzaio, elmugara arte, iaz Leire Fernandezek egin zuen denbora ja lekutak gelitu. Atzean utzita. Bai, aipatu dana ez, iaz ere konturatu ginen oso denbora ona zela eta hurrengo urteetan hortxe jarraituko du. Hala da. Gazteak aipatuta begira ez, orain datorren bosgarrena ere oso gazteak. Ni asko pozten naiz, horrelako gaztetzeak ekartzen duen abantailak, lasterketak ere beste publiko bat ekartzen ari dira. Eta bueno, horrelako jende gaztearentzako 17 kilometroko lasterketak ere ondo daude ez, tamaina polita dira, erotu ere egin gara, pixka distantziekin, badirudi edonork korritu, bera, lehen aipatuako Alama de Aragon, bai, ala da, herritik etorritako korrikalari hau ere, bere publiko ere badu, bai, bere publikoa, beharkoan urrutitik etorrita, Iker Arko zen, bai. Eta bai, esan dago, sartzen ari apurka-apurka, distantziari buruz esaten ari zinen, itziten ari zinen. Bai, uste dut, falta direla horlako distantzieko lasterketak. Pasagea, badirudi maratoi bateko distantzia ez badugu antolatzen, ez dela ja lasterketa bat, edo ultra bat, edo ez. Eta uste dut, jendea mendien lasterketan hasteko eta oso tamaina politiko lasterketa direla, beti iruditu zeta 15-20 kilometro arteko lasterketa horiek falta direla, handi gorakoak ja, beste prestakuntza bat eskatzen dute, bai, baina, 15 kilometro, 17 oso tamaina politia iruditzen zait, hasi nahi duen antzako, gero badira, handik aurrerako distantzia guztiak, eta Jon ere, mentxe azkeneko metroetan sartuta. Bere hitza jasoko ditu, gero ez da egiten manaldirako, baina gu zuzenean joko du beraren gana, jakiteko zeintzuk izan diren bere sentsazioak. Inorez pasai aurratu, 6. Hori da, hala da. Eta bai, ibilbide honen diseinatzailea,
Oker ez banago, uste dut ala entzun duela, bere aitari esan zion, lasterketa bat antolatu nahi zuela, eta aitak esan zion, bueno, zuk proiektua idantzi, ekarri dazu, eta serio itxura hartzen badiot, nik lagunduko dizut. Txirritamendi lasterketak 4. urtea, bete du aurten. Eta hortxe, Jon Alkiza, pozez txoratzen, eta zorionak Jontxu, hortxe, elmuaratu berritan. Bueno, proiektua bete, korrika ir, laurtez, voluntario lanetan egon. Hori da, 6 gelditu. Eta Transgran Canarian, okerazpanago, parte hartutakoa da. 19. egin zuen, oso marka hona egin da, eta benetan Jon, prestaketa fisikoan, prestakuntza fisikoaren mundu horretan aditua, hori da, bin ikasketak amaituta, eta, oso sartuta dabil, eta benetan txalotzeko egiten duen lana, eta ikusten zaio pasioz bizi duela mundu hau. Bere buruari ere aplikatzen dena, ziurrenik? Bai. Ez hemen darrixa izaten askotan ez, bakoitza bere burua entrenatzea, baina... Hala da, ingurukoak ere laguntzen ditu. Atzo, Txirritamendi lasterketaren bezperan, halako txuleta batzuk, altzako tomateo batzuk jaten ditugu, eta bera pasta plater batekin agertu zen. 30 bat lagun ginen, zaharro bateko presteta, eta bera bere... Inbidi pasako zunara, Seguro, hori da. Baina, gero emaitza hemen ikusi dugu, 6 egiteko hori berda. Beste okortik atzera egingo genuke. Aipatzen zenuen belaunalien erreleboa eta gazteak behar direla mendi lasterketetan. Unai, zutabiokia dena eman da gaude mundu honetan, eta gurea ja apaltasunez, alde batera egin eta beste ipasutzi behar diogu. Hemen beste korrikalari bat, Mikel Larrañaga Burgaina Bergaratik etorrita, 245. dortxalarekin, azkeneko eskiaratxoietan gora, ez dute batera laguntzen bukaera horretan. Baina San Martzial plazako Eliza honek ematen duen gerispe horretan, bertan da Mikel Larrañaga Burgaina, 7. sailkatua. Eta bukaerakoa noa puntu hori, lasai xamar oraindik, baina purka-purka jendea pilatzen hasiko da, esan bezala, ikusle zenide lagun eta korrikalariak. Hemen ja, erritmoak bihazen bat aldatzen dira, aurrekoak Haure, lehen 10 sartuko da, baina erritmoak asko jetxitaia. Nere Amilibia Gazteluen baserrian, hor mangera eta bustitzeko aukera. Baserriko ere portatu dira. Beti portatzen dira, beti Andoni Egaina duela 2 urte okerreztanago. Hor izan zen, hasierako bertsoa botatzen, bai. Eta, wifi kontuetan ere okerrezpan dago lagundu izan digute, konexioak eta irudiak posible egiteko, Gaztelueneko estrata horretan esan dugu lehen ere sari berezia badagoela, eta Txirritak hortze pasazituen bere azkeneko urteak, eta, hortik sortzen dago guztia, ez? Txirritak lehen bertxotan ere aipatu dute Aitorrek eta Nereak, Txirritak hau ikusiko balu. Bai. Zizango luke. Burua txoko alu, ez un inoiz imaginatu gare gerez. Bat ere. Ereñotzutik atera zen, altzara etorri, eta ordutik ona mundu asko aldatu da. Eta hemen iritsi zaizkigu, zelkapena eta denborak, Asier Mendozaren eskutik betegi lan apartaina kameren atzetik. Gaur ere bere 2 iloba dauzkogu, Bolondres talde honetan, Unai eta Mikel. Dronarekin txoritokietan, elkarrizketa egiten bai, Unai Peral ikusi dugu. Eta, honek familia batzen du ere bai, Unai? Bai, kamarra horrean gu bakarrik gaude, baina hemen, erakutsiko nukenik, irudi bat, ze jende pila dagoen hemen, kamarak denak, ikusentzunezko mundutatik datorren jendea dela, eta, lan aparta egiten duen jendea, voluntariozan, hauek ere bai denak. Bai. Eta gara, gure arrexera da, gu hitzein da. Hori esan behar ditugun hauek esateko eta aurpegi hemen erakutsi izateko atzetik dagoen lana. Jende asko da birez, aurrera tatzera, gure informazioa pasatzen, erregistroak... Ura ekartzen... Bai. Denetatik. Lehenengo urtean, eta hau aurreko edizioetan ere kontatuko nuen, baina
Orain eta barkatu didate, ez dut familiaren abizena goratzen, baina hemen udaletxearen ondoan dagoen etxe bizitza batean sortu genuen, telebistalako estudio bat, eta gu hauden eszenatoki hau, sukalde txiki batzen, horri honarkiza eta biok egin genuen emanaldia, estu, gaina niko gogoan daukat Jonekin bezperan korrikalarien platak egin genituela, ensaioan eta proba guztiak egiteko, eta agujetak geneuzkan, eta gu hor sartu tal 3 orduz, 4 orduz lusatu zen emanaldia gainera. Baina holan hasi ginen, sukalde batean hasi zen hau dena sukaldatzen, ez? Hori behela sukaldeko lana. Benetan, metafora erra. Bai. Eta hor hasi ginen, gaur egun, San Martxel plaza hontako lehen udaletxe izandakoan gaude, eta eskertu beharra dago, Altzako kultur elkarteetan ere bai, eta ematen diren errestasun guztiak esan dako. Atzetik dagoen lan hori gabe, hau ez da posible, eta 4. urtez, honetan ari gara. Eta uste, festak datorren astean direla, ez, Aitor? Datorren aste uran, iruditzen zait, kontoietan... Lengo astean matematika aipatu ziala, eta, festa horre politia, aurtengo ere. Eta lehen aipatutakoa, begira orain dikan nerea milibeiz, plaza urruti xamar gelditzea izio handikan, eta ja, iazko denboratik 10 minutu errex joango zaizkio, nereari ere, aurten orain dikan indar gehiago hartzen duela, ez, iaz Leire Fernandezek egindako denborak, bai. Bai, hala da. Gaur esan dugu denbora alde batera utzita. Bai, gaur... Honena izango da, azkenak helmuga zeharkatzen duenean eta konturatuko garenean denak ondo daudela, ez dela ezer bereziri gertatu eta antolatzeak merezi izan duela. Hori da. Eta ikasteko balioko du. Bai, aurre ikasgai bada, ez? Datorren urteako gaur ere dena ondo aterako da, baina beti dago zer hobetua, zer... askotan korrikalariek beraiek ematen dizuten informazio ere bai, dena ondo joan da, ura bazeo nahikoa, ez zegoen, edo igual azkenekoek guri ere gertatu izan zaigu, ez? Tolosan ere bai, ja 12 urte dira, baina beti dago zer hobetu, ez? Azkeneko, eta korrikalariek ematen dizuten informazioa da, ez? Egia da, gero, eguraldia inork ezin duela kontrolatu, eta dagoena da, baina, horri ere, eguraldia aurri ikusten pixkat, jakin behar da, ur gehiago behar dan edo ez, eta gauza horiek guztiak kontutan hartuta, gauzak egin daitezkela erakusteko egun bada gaur ere ez. Bai, eta hemen Leire Ijar oker espanago, eta pentsatzen dut, plano badaukagu, nahiko horrean ibiliko dela, ez dakit... Azken 3 emakumeak ziurrenek izango dira lehen 3 postuetan doazenak, Nerea Melibea delako, dena ondo bidean lasterketa irabaziko duen korrikalaria. Eta bi urgune honetan, Altzako plazara begiraia da. Urde azpikoare hemen. Bai. Hori ez da galduko. Mikel Rubio eta Orde azpikoa. Beso horiek ja... Beste zapore bat dute nahi. Beste bikote bate bai hemen. Bai. Helmuga zeharkatzen. Segurazki 2. postuan 3. hortarte batean galdu dugu helmugako irudia, baina bai, nahiko horren zelkatuta eta gero podiuma ere ikusiko dugu, beraz hor izen hauei errepaso egiteko aukera izango dugu, eta esan dugu, Mikel Rubio Orde azpikoa gainean darama eta gainera Pelerrineko estrata honetan aurrera, helmugatik oso gertu dago. Horraira ez, ezker eskubi, alde bat bestera. Bai. Gainera, bukarako zati honetan jende asko paseatzen ibiltzen da, igande goizeko paseo emateko toki ohikoa izaten da. Jendea pentsatuko du ikustean, baina urde azpiko bizkarren hartuta. David García buruzari naiz izan zen aurreko urtean edo duela Urde azpiko hartu zuena, eta bukaeran galdera egin zitzaion, berriz egingo zenuke estrategia berrepikatu zenuke, ez. Ez. Olako ez borobil bat eman ziren, ez ezko borobil bat eman ziren. Nik Urde azpikorena uste lehen biziko zemen ikusi nuela, Aitor. Jonik ideia beste nun baitetik hartu zuen uste. Bai, ziurreni bai, baina geroztika konturatu naiz lasterketa gehiagotan ere egiten dela Urde azpikoaren. Egiten dela. Bai. Bai, ala da. Andoni Uzkiano eman dio Joni lehen altzetarraren postua.
Nerea Milibia. Azken metrotan sartuta ere. Bai. Ja, urde ezpikoarekin ez dakiz zer egin, Mikel Rubiok ezker eskubi horrari alde batetik bestera pentsatzen dut ja olio josita egingo dela. Ez dakigu hausoko arategira eramango duen sobre batzuk egiteko edo itxean moztuko den, baina itxean moztuko balu nik uste dut zati bako itxa, suabe moztuka fin egingo lukela, ondo astatu. Eta hemen txenera ere bai, bueno, nahiko ondo datorre, ja ziurrenik azkeneko metro bai leuze egiten ari zaizkoa, ja 13 minutu, leiren denbora, iazko denbora hortatikan, alde egin dadoana, baina oraindik beste minutu pare bat oba dituen mugar arte, eta hemen bitxikeri polit bat eta detalle oso polita, izugarria. Venga, zuri bote gutziko dizut. Bai, nota pasa digute, eta jakin dugu Andoni Uzkianok Jon Alkizari eman diola lehenengo altzatarraren saria. Bai, ez dakitala behar duen, baina polita da esan edut, hau da lasterketa hau dakona. Oso detalle polita iruditzen zait, bai, ziurren lagunak izango dira, auzokoak, bueno, sariak banatzea ere ondo dago. Hori da. Bai, beste aliziente txiki bada da, eta horrek banatuko du batekin, urde azpikoa. Bai, padrilla jokina. Bai, pentsatzen. Eta hortxe haukagu Mikel Rubio. Aurtengo urdai azpikoaren garaia, bide batez ordu bete eta 39 minutuko marka egin ez da txarra. Eta etxera eramango dugu, bizpahiru kiloko aragi puska hori. Eta, bai, bueno, eskeita arama horrenik, indar pizka gelditzen zaio, ez du askatu nahi izango. Ez du hola askatuko. Eta nerea Milibia ere menez oan ja nabari zaio nekea. Normala, bukaerako koskatxo hori oso horra. Koskatxo hori eta guztiak bete-betean jotzen du hor, ikusten zaio arpegian ez, nabari du, azkeneko kilometroetan sufritu egin duela, baina hortxe da, beste txapela bat. Gero, galdetu beharko zaio zenbat dituen. Bai, ea gogoratzen duen. Berak ere agian zenbakia ahaztuta izango du. Aiako herritar gehierentzako txapela badu, behartuta, tokatuta ere. Emozionatuta, aspaldi, bai, ziurrenik txapelik irabazik gabe izango zen. Eta Nerea Milibia. Bira, ezin sinisturik. Bejon de jola ez. Benetan. Bai. Ederra. Sasoia harrako bandikan ez. Garaipena, bai. Gero urtetik gora. Hori da espiritua. Begira, azkenean, ez da inbesteko abantailarik izango, helmugan. 2 minutun azpitikan. Bai, askotan eta hemen neurri baten barkamen askatu behar du, azkenean seinale askotan galtzen da, eta lasterketaren errealitatea bere horretan transmititzea zaila egiten zaigu. Segituan izango du bigarren sailkatuaren berri. Dortxala erdi galdu ere. Bai. Eta hemen, 3. Lehen aipatu dugu. Eta izena hemendik apuntatuta neukan. 230. Dortxala dela uste dut. Bai, lasterketa hasi aurretikan, bazien hor favorito batzuk ez. Izen aipagarrinak ez, tartean Aroa González, Aroa Perurena eta Marta Unanu ez ziren. Gero Nerea Goikoetxea ere bai, Nerea Odriozola ere bai. Baina, pronostiko guztia bintzat bertan bera utzi dituzeak, Nerea Milibiak. Eta berak ere zune asko esperoko, ziurrenik lasterketa irabaztea. Eta 88 zenbaki uste dula, baina 88. 3. dago. Eta horrenik bigarrenaren berri ez daukagu izena esan alizateko. Nerea Aiape Leoz, Iruindarra okerestan hau 3. Hementxe, berriz ere maitzak, Nerea Milibia eta Nerea Gargal, bigarren sailkatua.
40 segundoren tarte besterik ez helmugan, Nerea Milibearen alde. Eta, bueno, lehia estua, aspaldiko lehiarik estuena izango zen. Iaz, Leire Fernandezek lehen metrotik alde egin bai zuen. Gaurkoa, bueno, azken metrotan ez, baina, bueno, bai, ja, nahiko berezita izango zen lastaketa, baina, bueno, 40 segundurez dira inbeste ez, ordu terditik gorako lan batean. Bueno, ziurrenik azken metroetan ere begibisten izango zuen. Bai, emakumezkoen lasterketan lehen urtean Erika Alvarezek 2 minutu pasatxo atera zizkion Jessica Izquierdo Madrildarrari, berriz ere Erika Alvarez garaie bigarren edizioan eta orduko hartan Nerea Milibiari 6 minutu atera zizkion, 5 minutu eta 59 segundo, eta iaz Leire Fernandezek zuk nahi ondo aipatu bezala, bueno, 5 minuturen bueltan Rebeka Mariñori. Orduan, bueno, bai, aurtengoa lehiarik ez duena emakumezkoetan, eta polita izan da. Bai, hau da, lehen aipatutako nire oikoetxe ez, hau, bueno, lehen postuetan egoteko favorito, edo ez dakit, askotan favorito hitzak esatea oso arriskutsua da, baina, bueno, bere izena hemen ibili da, bolo, eta hala da, eta lehen postuetan ez. Kanpaiotzak entzuten ditu hemendik unai, ez dira San Martzial plazako elizakoak, uste dut zetaken kanta bat badela, eta arbizuar batzuk ere gaur hemen dira, lasterketa honetan, lehen zerrendari errepaso egin da ikusi behititut, lau bat edo, horiek ez dakitatzo San Mamezen izango ziren. San Mames dizuzenen igual ez, bai, zuk uste, erritmo hori hor sartuta, gaur dena emateko, atzo dena eman eta gero, gaur dena emateko preste gotea zaila litzateke, baina euskalo. Ikuskizuna atzo San Mamesen eta ikuskizuna hor altzan. Irakurri du bai atzoko are, bueno, Pello Reparazek azkeneko urteetan hartu den martxari jarraipena eman dio, eta bai, olako gauzak ere, ez, zen norpentsat, lehen aipatu dugu ez, txirritak inoiz ez zuela imaginatuko bere eremuetan olako lasterketa bat egitea, baina guk ere orain dela 10 urte inorketzune imaginatuko ez, Pello Reparazek, azkeneko urtean egin dituen gauza horiek ez, beti ikusten dituen Amerikako jendeak egindakoak, edo mintzat gure erumuetatik oso urruti antolatzen ziren gauzak, eta hemendik zorionak Pello Reparazi. Hala da, euskaldun batek, euskaraz sortutako ikuskizun ederra benetan, erraldoia, eta bai, hala jarraitu ezala denbora luzez, hala merezi duta. Eta, bueno, horre batzen gaitu, ez euskarak, lehen esan dugu, eta euskarak behar duen bultzada, halako gauza txikiago, handiagoek guztiek batera, inberrute indarra gure Euskal Herri honetan, euskaldun egiten gaituen, hau, bizirik jarraitzeko. Hori da, bai, guk ez badugu egiten inork ez du egingo, eta lehen ere aipatu dugu ez, garai gogorrak datoz, baina, bueno, lehen ere igarotakoa gara, orduan ere aurrera atre ginen, eta orain ere, bueno, hala ingo dugu nahi. Bai. Hau da, adibide bat ez, txirritako lasterketa bat ez, Donostian, altza bezalako auzo batean, eta horrelako gauzak dena euskaratik eta euskaraz egitea badu, ez, kultura, bertsolariak etorri dira, DJ Bull ere hor dago. DJ Bull ere hor dago. Hemen giroitxo honetan, txuletan apuntatuta DJ Bullek giroa berotu behar zuela, giroa ja bero zegoen, baina gira Bull etortzen denean temperatura ez dakit, baina giroa iu egiten da benetan. Horri ikusten dut, peluka jantzita eta bero pixka pasaka du, Uste dut jantzi transpirableak eta bereziak hartu dituela horko, baina peluka horrekin ez dakit nik aukera izango duen, beroa sairesteko. Eta apurka esan bezala korrikalari gehiago helmugaratzen ari dira San Martzial plaza horretan, dagoeneko ordubete eta 56 minutuko denbora osatuta, eta bukaerako sprint horretan askok lasai hartzen dute, ze bukaera izaten da estutzeko azken koska hori. Baina, bueno. Eta horretik ordu hona, 10:20, aurre ikusitakoa, beste ordu betean denak sartuko dira, eta jendean ekatuta baina, bueno, arpegi honekin ikusten da, jendea. Bai, hala da, eta uste dut berriz ere, aspaldiko partez, Nerea Luston eta Aitor Mendiluze bertsolarien txokora itzuliko garela.
Badijoaz iristen pixkana, pixkana. Egin ondorenean altzuten dana. Izan dute nekea, izan dute lana. Asoia hemengo jendeak daukan. Beroai kontra eginez heldu dira ona. Bakoitzak eskaini du atera zaiona. Talentuduna bada 11 pertsona. Hau osasunarentzat igual ez da ona. Helmugatik pasata denak iturrira. Berez gorputz atalak freskatu behar dira. Heldu bezala denek basoari tira. Bero beharra hori da. Doa zitza. Graduen galera. Gaurko hontan ura ez baitago sobera. Gu ere igual laizter busti egingo gera. Auskalo nundabilen urdaiazpigoa. Hori da gure duda eta betikoa. Miguel sartu da helmugan gatzta guztikoa. Horrekin egingo du gaur gurekikoa. Onuntza ekarri du morrala bezala. Bistandak badago izerdik eta irrifarretik. Nola jada surritu diguten onena oin hasten da bukatzen denetik. Gu begira egonda nekatuta gaude. Txalo jotzeko aina bagera alare. Lorentxo egin baita giroaren jabe. Kontu zibili behar guztiz erregabe. Giro elegantea dago orain plazan. Pixka bat freskatuko luken esperantzan. Orain batzuk atseden ta besteak martxan. Bihar augetekin ezin egon txantxan. Baina hauek daukate kristoren sasoia. Eta hemen eskaini dute euren goia. Beharko dute ura beharko meloia. Freskatea izango da horren arrazoia. Behin pixkate egon eta gero bazkaria. Hori da mereziko duten oparia. Gaurko egun honetan zortzaien saria. Denek merezi dute razio handia. Eta albaldin bada euren gustokoa. Emandakoak hartu gero-gerokoa. Beroa ere ez da izan oztopoa. Baina orain nola kendu pasatutakoa. Olakotan biztan da nola den kirola. Badakizu gu hortan ezkabiltza ola. Berotzen da gorputza, sutzen da odola. Ta olakotan galdu liteke kontrola. Behintzat desgraziarik ez da pasa eta.
Gehienek ondo egin dute gaurko buelta. Zain eduki dute eta hemen dago meta. Pozik egon daitezke lan hoiek beteta. Jendea ere txalo jotzeko bilduta. Oraintxe denak daude eskuak lertuta. Bakoitzak eman baitu berearen punta. Jarraitu beharko da denak zorionduta. Zeren azkenak ere badu meritua. Bera ere bi berean gogozaritua. Gaurkoan ez bukatzea etzen delitua. Ni aspaldi nengoke bertan gelditua. Denok ez ginelako nekatzeko jaio. Ni ere hobeto nabil alperren karraio. Beraz zutikan baino eseritan naio. Sofan egiten ditut makina bat saio. Eta han ere bero gaurko honetan txem. Baina alere urez beharko da ase. Guztiak asetzea ez dagoan aixe. Gure lehortzen hasi geranak oraintxe. Eskerrak lehen aritu geran edanean. Hori evaporatu zaigu aidanean. Ura ere ez da txarra besteik ez danean. Ainarbe ustu baietz hasten geranean. Guk ta besteentzako baote da aski. Zenbat litro eskatzen dituzu zehazki. Bueno, igual buruko 8 edo 7. Obe barrura saltata kanpotik busti. Zer da festa biltzea kirolaz batera. Jendea hurbiltzea gaurkoan gurera. Bakoitzak daramana bistara atera. Ta txirrita begira egongo ote da. Ze diote hau dela bere omenean. Ala antolatu da haren izenean. Olakorik etzegon gaztea zenean. Ura justu egoten zen bianka gainean. Baina garaiak asko aldatu zaizkigu. Eta altza bihurtu da horren testigu. Norbere soinarentzat pentsa ze kastigu. Txapa haundia sartzen ez algararigu. Baina segi beharko eskoba heldu arte. Gu bidaltzeko ia eskutan daukate. Ez dakigu den hurbil edota aparte. Baina bien bitartez utzi genezake. Hortxe entzun ditu berriro Nerea eta Aitor, eta Unai, badirudi apurka-apurka denbora eta, sailkapena osatzen ari dela, eta baditugula hemen podiumeko izen gehienak. Bai, igual aipatuko ditugu, ez? Denbora ofizialak iritsi zaizkigulako, gizonezko taldeen postuan Andoni Uzkiano Altzatarra, ordu bete 17 minutu eta 52 segundorekin, bigarren Mikel Usandizaga, Aiarra, ordu bete 21 minutu eta 2 segundorekin, eta hirugarren postuan Iker Ormaetxea, Orain da Indarra, ordu bete 21 minutu eta 57 segundorekin. Eta emakumeetan, gauza bitxia konturatu gara. Oso bitxia nahi, bai, ala da. Bueno, lasterketako lehen 4 emakumeak Nerea izena dutela, konturatu gara. Nerea da garaipena. Hori da. Eta lehen postuan, Nerea Miliba Aiarra, ordu bete 40 minutu eta 26 segundorekin. Bigarren postuan Nerea Garjal,
ordu bete 41 minutu eta 5 segundorekin, eta 3. postuan, Nerea Aiape, ordu bete 41 minutu eta 58 segundorekin. Hori da, eta bitxikeria aipatuta, 4. postuan Nerea Goikoetxea, denbora honarekin ere bai, ordu bete eta 46 minutu, eta tira. Besterik ez dago, beste Nerearik ez dago. Esango dizut, 5. sailkatuak Garazi duelezena, Garazi Gurrutxaga, eta 6. ere bai, Garazi Andueza. Hortik aurrera ja, 2 aroa ere badaude. Bitxikeriak badira. Eta momentu batean pentsatu zerrenda alfabetikoki ordenatuta neukala, baina ez, hala da. Bitxikeriak da, eta gaza ezberdinak, nahi. Den hastia zenbakiak eta kilometroak eta ez dira. Ez. Baina argi dago, no bueno, jendea irribarretxu, eta horrek poza ematen du egia esan, ikusteak nekea eta bari bai, baina, bueno, bai, normala denez, nekea ikusi behar da, baina, bueno, ba hori, gaia hau izan behar da, besteak beste, sailkapena, denborak oraintzuk aipatu dituzunak nahi, eta orain bai argi eta garbi ikusten dugu, hor 3 Nerea, Kamilibia, Garral eta Aiape, podium horretan, Zarostarra Nerea Milibia eta esan bezala 100 txapeldik gora dituena, gaur ordu beteko eta 40 minutuko denbora inda, minutu batera iaia Nerea Gargal eta Nerea Aiape, ia beste minutu batera. Bai, eta gizonezkoetan, Andoni Uzkiano, altzatarra, beste behin esango dugu, aurreko urteetan, beti altzatarronenaren saria irabazi duela, eta gaurkoan, lasterketa bai, altzatarronenaren saria dagokio, baina oso keinu polit batean, Jon Alkiza altzatarrari hori bai, eman dio lehenengo altzatarrearen sari hori, altzatarronenaren saria. Bueno, Andoni Uzkianoren atzetik, bigarrena Mikel Usandizaga, lasterketaren hasieran buruan ikusi du, tartea irekin nahian, eta ordu bete eta 21 minutuko denborarekin helmugaratu da, eta 3. Iker Ormaetxea, Oreretarra, ordu bete eta 21 minutuko denborarekin. Oreretakoa, Iker Ormaetxea, eta baita Mikel Rubio Ordeiazpikoa irabazi duena, beraz lagunak izango dira igual, eta partekatu egingo dute Ordeiazpikoa. Eta kontuan hartu behar da ere, veteranoen sailkapena egin ohi dugula, eta, bueno, saiatuko gara hori ematen, eta hortze beste bikote bat, Andoni Salzamendi eta Nerea Arriaga. Oriotarra Andoni, Oker Espanago, eta hortxe helmugan ere Jorri Fartzu eta Orpegi Onarekin. Bai, eta oso okerrez bali manago, orain sartu den emakumean, Nerea Arriagari ere txirrita ditze diote. Bai. Ez bali manago oso oker, bera uste iruditu zei dela, irrintzilari ona, da. Eta bitu, txirritaren izena, edo izena ere. Arama. Eta hemen ikusten ari gara, Lore Ijar, bueno, kamerek bere ibilbide askentzeko edo ikusteko aukera eman digute, eta, bueno, lasterketa izan behar duenaren eredu, ez? Ritmo hartu, martxa hartu, apurka. Bi ordu, oraintxe bertan, bi orduko esfortzua ja bada zerbait, ez? Ikusten da, ez? Hemendik aurrera ikusiko ditugu, beste ibilkera, beste korrika nekatuago, akituago, orain beroa ere igo egiten da, jada 40 minututik gora da, ez, postuan sartu den Andoni Uzkienok muga zeharkatu duela, orain ja beste kontu bat, ez, hau da une kritikoa, nik uste urrengo ordu erdia, ja horrazken korrikalariak amituarko lukete. Igaro dira, bueno, hemendik aurrera ja konturatuko gara, gaur eguraldiak egingo duen triskantzak. Hori da, eguerditik aurrera zen temperaturaren igoera esponentzial fuerteena, altua baita hasieratik, egunaren hasieratik, eta bueno, azkeneko korrikalaria zematzen hasiko gara, apurka San Martzial plazako helmuga honetan, baina esan bezala, itxura ona, ekitaldiaren itxura aparta beste behin, eta horretan ari gara, badakizue, etxean zaudetenok, DJ Bull, San Martzial plazan, bere musika, ritmo, martxa, festa, dantzarago gogorrekin, hor ere ikusten ari gara, gero podiuma izango den tokia, horrendik itzalak irauten du apur bat, eta, bueno, ikusiko du, sariak banatzerako orduan ere, hor eguzkiak majo joko baitu, eta, bueno, saiatuko gara hori ahalik eta modurik txukunenean egiten, beti garrantzia ongizateari
eman da, aurrena, noski, hala izan behar du. Eta elmuako irudi gehiago, hemen Lore Ijar Lasa, Zumaiarra. Aurpegia ere etzaio aldatu, oso aldarte lasaia oka eta seinale ona. Orain, bai, rifarra. Bai, ikusten dena da jendeak indarrak ondo neurtu dituela, ez? Uste eta hasieran lasterketa aurretik emandako gomendioia jendeak bete dituela. Informazioa ez du oraindikan, baina ez dut uste inor lasterketa ustera gonbidatu dutenik, hori ere seinale ona da. Eta nik uste tamaina ondo hartu diola jendeak. Bai, saiatzen gara beti gure erratz bikote horrekin, azkeneko planoak eta azkeneko korrikalarien planoak eskaintzen, eta hor ikusiko du agian beste norbaitekin badijoazte, utzi duen seinale, baina momentuz hala da unai, ez dakigu, ez dago gorren berririk, eta, seinale ona hori ere bai. Bai, eta orain, jendearen erpia ikusita, uste oso erabaki ona izan dela ordu bete aurreratzea lasterketa. Pentsatzen dut mendik ordu betera bestela izan balitz baskoz gehiago notatuko zela, eta begira, 10 terdiak pasatxo dira, jende asko ja helmuga zeharkatu du, uste erabaki ona, aipatu bezala, eta gu genuen beldur hori ez, jendeak zentzuz jokatuko zuen edo ez, eta badirudi orain gozbintzat, lehen aipatu dute, bai, orain gelditzen da lasterketari zatirik gogorrena, erritmoak, askoz gutxi bajuago izango direlako, urrengo ordu erdian sartuko den korrikalarien profila ere oso asko aldatzen delako, baina begira, ez, esan dizut, hemen korrikalari ere aldapagora doa eta korrika doa, ez, hori seinale ona da. Bestela izango zen. Bai, mintzat indartxu bukatu dela, eta horlako irudian nahi ditugu, ez? Bestelakoak ere nahikoak ikusten ditugu. Eta, bera, haure lekun berritikan etorrita. Bai, Manolo Estena Harri Zubieta. Naparra, hauek beste kasta batera dute, Naparra hauekin... Bai, kontuz eta beste bai baten da. Hauek botatzeko... Bai, fuerte ikusten zaio... Eta itxura ona Imanol Estangak, eta ipatu beharra dago, Nerea Milibia izan da emakumezkoetan garaia, horrek beraz esan nahi du veteranoen kategorian ere. Esan dugu, izendak eskaini behar ditula, ez naiz konturatu egia da, Nereak emakumezkoen veterano kategorian lehenengo postua erdietsi duela, eta gizonezkoetan Gaizka Erauskin. Beraz, honekin sailkapenak osatuta ditugu, ea bikotekakoa ere horri irudietan eskintziko aukera daukagun, Jakobek eta Eneko Marinok erdietsi dute garaipena horretan, ordu bete eta 23 minutuko denbora eginda, Txoritokietako erreleboan ikusi ditugu, denbora ona eginda, eta esan dugu ez, 51 minuturen bueltan elkarri eman diotela txipa, eta horren bikoitza, ordu bete eta 20 izan behar zela, ordu bete eta 23, ondo, txukun, martxari utzi diote. Eta bai, esan dakoa, Gaizka Eroskin Nerea Milibia eta Gaizka Eroskin veteranoetan garaie aurten txirritan mendi lasterketan. Nerea Milibia, bera. Baina hor, aurrean Eliza ikusten detela, Aitor, barrun oso jende gutxi hongo da, gaurre baino, hau bada momentu bat horri itzal, generalen Elizek eta badute itzal ondo erekitako lekutan presko horrengo da. Beste temperatura bat. Sartuko agenu orain, kontzertu darra egiteko. Elize duten akustika hori aprobetxatuz. Bai, hor fede kontuak noski eta respetu osoz, brometan ari gara, bada, espada. Tu abogados cristianos tarten sartu nahi, baina bai egia da, toki freskoa izango litzatekela, eta azken bihurgune hori kenduta, aldareraino, zuzen. Bai. Jesu Kristo aldarean, DJ bulbean, eta izaren tokian, eta mundu guztian mugaratzen. Eta kalizan ur freskoa. Hori da. Eta hostia santua beharrean, bibiseiko barrita bat. Urdai azpiko ere prestatuko alu, txarra ez. Bai, igandea da, ez? Aragia ostiraletan da, zegoen debekatu. Bai, ostiraletan, bai. Putzu sakon eta esaten ari gara nahi, bai. Bazpare korrikara itzuliko gara. Jaungoikoak korrik egingo galu. Hementxe beste bikote bat. Bai. Herribarre horrekin ikustea da... Plazerra. Bai, eta horrek ematen du... Segurantza, ez? Gauzak ondo joan direla...
hain naiz ikusten Orio, Zumaia eta Getariko jende esente. Bai, atera dela, Kosta parean badakite freskoxeago dela giroa beti. Hori ikusi tuok errespanago, elkarren segidako bi hortzal, Marta Unano eta Julen Azpeitia, zestoa eta gitarietik. Beste izen bat eskini dute uste dut, baina dortzalakoiek ziren, bai? Hor gure kamerariak korrika. Bai, lehen laukote bat ere batera sartzen ikusigo, bertsolariak puntutan ari zirenean. Kamiseta kentzeko egun apartarea horkoa. Bai, eguzkitan egon nahi duenak. Jende gehienak erizpean da horre. Bai, ala da. Bai, eguzkitako krema noski aurroso aipatzeko ere, bai, eta izerdiarekin zaila da batzutan, aurretik eman behar da, baina izerdiak eramaten du. Komen izaten da, bai. Bai bizikletan, eta bai korrika eguzkiak askoz gehiago jotzen duelako. Izerdiaren isla horrek ere erakartzen du, izpia, eta bai, komeni da, bai. Eta Geraztu egiten zaigu beti, baino. Baina eman beharra dago. Azalde horren sentsazioa txarra da. Bero egunetan eta eguzkiak gogor jotzen duenean, ura gainetik botatzea ez da bakarrik temperatura jistea, ni sentsazio onda ematen dit ere bai, azala bustita izatea, Bai. Eta gaur, komeni ere bai, txapela txapelakin atera, txapela bustitzea, lehengo astean, Tolosan ateratzen jendea, hola, zapi berezi batzuekin jela sartuta eta txirrindulariek ematen duten gehien bat maratoi distantziko jendea eta puntu zehaz batzuetan jela sartu zutenak zean eta ona eristen ari da ez olako neurriak hartzeko gauza ezberdinak bai bikoteka jende asko sartzen ere bai pospozik eskutik eman da eskutik helduta lasterketa partekatzea gauza erra da normalean miseria partekatzea izaten delako. Partekatutako miseria erdia. Bai, hori esaten da bintzat. Eta ja 2 ordu eta 10 minutu, dena ondo bidean, beste 30 minutuan denak izango dira, altzako plaza honetan, eta txuriz janztea importantea ere, bai? Bai, hori da, ez? Lehen ez du, baina oso gomendagarria izaten da txuriz janztea horrela da, baina bestela oso kolore argiakin irtetea, ez? Eguzkizpia, berdin askotan jotzen dutelako, baina efektu hau bintzat esaten dutenez askoz gutxiago izaten da, eta hori ere eskartzen da. Ez du temperatura edo izpiak ez ditu horremeste erakartzen. Eta baita norberak bere gorputzari kasu egitea eta entzutea eta sentsazio arraroekin lasterketa egingo da beste urte baten. Bai. Baina eta ezin da eta hori hortaz konturatzea oso garrantzitsua da. Baina denak ikusten ditugu besarkatzen arpegi honekin beste ez hauek Saltxamendi aurreko aurrera sartu diren beste bikote bat zen. Orokorrean oso itxura ona, ez? Denak, eta korrika amaitzeak horrek adierazten du, sufritu noski, egin dutela, baina osorik ere bukatu dutela. Eta kapazitatea dagoela, almen hori hor dagoela. Ez dutela dena eman eta edozein modutan amaitu. Ingarra neurtu dituztela eta... Hori da. Bai, hau urteroko irudia da, azken finean, kameramen kokatuta, jendeak korrikan, depukarako ospakizunak eta listo, hala behar du. Egia da, 4 urte hauetan, zenbaitetan pentsatu dugula, euria eta eguraldi txarra badator, ez bakarrik teknik aldetik, irudia eskaintzeko dronarekin, lainotuta dago, euria dago, ez da osa berdina. Ez da osa bera, baina korrikalarentzako ere bai ez, euriarekin ibilbidone xarma doka. Eta ez du euriarekin ez? Euria egunean bertan ez bezperan, bai ez uste dut, ekaitzen bat bota du aurreko urteetan, baina ez ibilbide osoa blai usteko nahikoa. Nik atzo gauen nuen beldur pixka bat, ez? Ostiralean, Tolosa ingura mintzat ordu erdiko euri jasa edarra botazuelako, eta atzo nabari zen atzo goizean ez eta suntzegoen, ez? Herrian bertan, eta pentsatzen dut atzo ere, itxura antzeko hartzen ari zen eguna, gauean beste bat botako alu, bihar goizean, ordu egiten oraindik askoz gehiago, baina, sortez, atzo saiostu genuen, euri zaparra da, eta gaur, eskertuko zuten ez, hainbesteko ez etasunik ez izatek. Ostiralean tanta potolo batzu bota zituen, atzo Bizkaia aldean eta beste hainbat ingurutan ekaitzak egon ziren,
hemen lainotuta pixka, tanta batzuk bai, baina iaia ezetasunak berak botatzako. Ez hola ez errarra hori gabe, beraz, bueno. Batera. Bai, hala da. Bestela Irasueneko errekak gaur gutxi izango zuen, baina beste urte baterako ibilbidea hortik desbiatu beharko da, eta nahi duenak basurde moduan horputzutan sartuta bustitzeko aukera izan ezala bintzat, ez? Dudabarik. Hortxe, Txema Redondo Bakaikoa Errenteritik, eta esan bezala txirritamendi lasterketak ez altza bakarrik, baita Errenteri eta Astigarragako bideak ere barne hartzen ditu, eta horretan ari gara txirritak ibilitako inguru hauetaz gozatzen, hain justu termometroak 30 gradu markatu dituen une honetan unai. Une honetan, ez bai, alertak bete-betean asmatuko du, esaten zuten 12-tatik aurrera aktibatuko zutela, eta bai, ja, 2 ordu eta 5 minuturen tarte honetan mintzatez, ia 7 gradu igo dira, temperatura, eta aurrengo beste 2 ordutan beste 6 bat igoko dira, beraz, bueno, saiestu da gehiengoa. Bai. Eta orain hidratatzea tokatzen da, bai. Errekuperatzea. Ondorengoa ere garrantzitsua da, eta argi esaten da, pixak markatzen duela. Bai. Hidratazioaren eta rekuperazioaren. Txistan koloreak ez markatzen du, eta gaur da bihar asko edatea komeni da. Bai, lehen aipatu duguna, ez? Ordu betetik gorako lanek segitzen dute beste prestakuntza bat, eta gaur, jende askok ondo bukatu ikusten ari gara, ez? Irribarretxu, baina komeni da, ez? Urrungo orduetan edaten jarraitzea, bihar ere bai, mantxo hori da, elektrolito batzuk ere sartzea, urakin bakarrikan errekuperazioa asko duzatzen delako, eta ondo jatea eta ondo zaintzea. Hori da, eta horretarako aukera izango da gaur San Martzial plazaren atzeko partean, hor DJ Bulekin izango baikara, eta, horixe da kontua, apurka korrikalariak ari iristen San Martzial plaza honetara, korrikalaria bakarrik ez, lantaldea ere biltzen ari da ingur honetara, eta gurera iritsi da ontxe bertan Unai Peral, izan ere txoritokietan izan dugu, irudietan plaza ikusten jarraitzen dugun bitartean, berak esango digu, Urdaiazpikoa irabazi duen Mikel Rubiorekin egoterakoan ze tankera hartu diozu, Unai? Bueno, beak esan diten bezala, ja eraukita sekan lehenotikan Urdaiazpiko hartzeko orduan, kriston konbentziuta zeon, etorri da kriston motibauta, eta kriston posik, inorrek ez du hartu lehenu orduan, oso momentatu izan da niretzat, oso polita izan da, bai. Ea orain bera harrapatzerik daukagun, Unai, eta, bide batez, eta hemen zaudela, gurekin ongi etorria, txotx kolektibo honetara, aprobetxatuko du kameraren aurrean egiteko. Hori da, eta urte askotarako ala izango da, bi esker, eta orain jarraituko du lanean. Hauxe da, txirritamendi lasterketa daukana lantalde derra, jende gaztea hemen ere, Unai, biltzen da urte zuerte. Erreleboa ez, sartzea garrantzitsua izaten da, antolakuntza hauek bai urteen poderioz jendean ekatu egiten da, normala da, urte guztiko lana delako hau ez, badirudi gaurkoa dela bakarrikan, baina ez, errexena gaur, baila jartzea eta hori izango da, baina atzetikan, ez, lehen aipatu ditugu, babesleak daude, araudiak, baimenak, udaletxea, lehen ere aipatu dut, geroz eta zailagoa dira lasterketak antolatzea, behin ja hirigunetatik aterata, behin mendian sartuta edo hor gaur egun bai lorak, bai animaliak oso normatiba zorrotza direlako eta komeni da ez, gazteak sartzea, beste eredu batzuk zehatzea, Josebak badauka ez, semearekin, Jonekin ere bai erreleboa pixkatea bideratuta hasieratik. Eta unai bezalako jendea eta holako gazteak ikustea denatzako komeni da. Hemen hasieratik, jende helduago eta gaztea horren arteako uztarketa polita dago. Eta, horrekin, momentuz 4 edizio ditugu, ondo, agian etzaigu egokitu horretan pentsatzea, baina, denborak beti aurrera egiten du, eta ala, 3 handiak izan da horten bertan, santolatzea erabakiena, bertan berak dituena, beraz, behintzat,
bide Bai, baten... eumilak. Eumilak bakatu iraundiak esan dute, eumilak. Bai, nik pixkatango antolakuntza barrutik ezagutzeko sortea izan nuen, zatik nik beti esan izatet, ez? Euskal Herriak mendi lasterketa batek Euskal Herrian izan duen antolakuntzarik hobena izan delako, zalantzarik gabe, 348 orduko lasterketa bat zen, baina urte guztiko lana, askotan behasengo jendeari eta aipatzen nionez, orain konturatuko gara ziurrenik, Mikel Baldibelsok lehen egunetik egin zuen lan puska hori, eta ikusia zegoena zen, behin bereik albo batera uztea erabaki zutenean, erreleboa oso denbora gutxienez batzen sartzen, etzela martxan jarriko berriro. Bai, badirudi, elkarrizketa batzuk ere egin zituztela, hori dena... Hortxe, barkatu, ari gara dena ostatzen, eta hori gure errealizazio taldea, ingenieriak ere bai, eta, ekipoa jarrita, tokia lortuta, intentzia besterik ez da falta, eta hori oso ondia dugu, alako goza polit bat egiteko, eta esaten duzuna, guk emanaldia egiten dugu, lasterketa beraia oso ekitaldia ondia da, eta esaten zenuena ez, 1000 ekin. Bai, eta, pena bat, bertan bera ustea, baina espero dugu, ez dakit, oso urruti gabe beste talderen batek hartzea, mendik urte batzuetara edo, penaritzatekelako lako lasterketa puska bat, ez jokatzeko aukerik izateaz. Hori da, eta proiektu hor dago, egia da denbora luzean zehar egin dela, orduan nolabait horri berri zeltzea izan daitekela aukera bat, legediak igual aldatuko dira, natura inguruetan, klimak ere asko aldintzatuko du, beharko luke igual egokitzapen bat, baina lan egin dago garai baten. Bai, hasierako arranke guzti hori, baina 1000 ja oso komplexua da, ez? Oso 48 orduko lasterketa bat, bi hauek ere. Mikel García Azkue eta Ester Berra Gaztelurrutia, biak elkarri helduta sartu dira helmugan ondo egindako lana lantxukuna, eta gainera aurreko urteetan arazo fisiko batzuk tarteko ezin izan dute lasterketa amaitu edo beti bili dira hortxe zalantzatan, aurten bai, zorionak eta bijoin dezuela, bikote, ederra izan da lana, izan ere hauek ere. Listo, arantza aterata. Hori da, arantza aterata, eta emanaldi eta lasterketa hau sortzen eta aurrera eramaten ere, lan bikaina egiten duen bikotea, Mikel eta Ester. Eta gero bilduko gara horru nahi, ondo ospatzeko, ondo bidean, eta beste behin, lortzen ari garela, Txirrita mendi lasterketa behar den moduan, txukun, eta zuhurtasunez, aurrera ateatzen. Bueno, 2 ordu eta 20 minutu, ja, emategu gatola 10 minutu hasi gara, baina... Azkar pasatzen dago, Bai. Horrela doa. Gina beste kontu batzuk, aipatuko egin dituzke, baina bai. Ja, 11 gutxi ere pasata, hemen dikan aurrera ja beroa gehiago nabarituko da. Orain artean ondo, ez, 11 arteko tarte hori, baina ikusten dugu hemen, ez, 30 gradu badira hemen. Donostian, bizaten den brisa pixka horrekin, baina... Jendea irri batzu sartzen da bitartean, ez dago kezkarako arriskorik. Hori da, pare bat kilo hiru utziko zituzten bidean, horri zerdian botata, gaurkoa izango da, gainera ez bitxia da, pisua zelan galtzen den, alako tarte labur batean, baina bitxia eta aldi berean. Errekuperatu ere nahiko azkar egiten da, baina galtzen den likidoarekin bakarrikan ez, eta galtzen dian gantza, likido eta hori denak kontutan hartuta, gaur hori da, erdibideko bat hori izango da gutxi gara, ez 2 kilo galtzeko ez duen matematek geixo ere bai, gutxi ere bai, baina hortxe izango da ez gutxi gara. Bai, jendeak garreta jarri beharko du hortan, Mikel Rubio gezo horremeste izan ere, urdai azpiko eraman du eta horrek pisua azkar batean errekuperatuko du. Bokadio ederra, horra ratxaldeako. Gaur azteko azteko. Gaur goizean goiz esnatu gara. Horain hartuko denuko guk, Horregatik hasi gara ja, geure buru hasi da pentsatzen. Zeo zer, sartu beharko dugula. Baina giro aparta, eta ikusiko dugu, hori ikusten ditugu bai, bertsolariak urre daten ere bai. Justo nota Aitor Mendiluze hori da, ura daten, zintxurra ondo ustita izateko. Eta, jendetza ez genuke esango, baina badago girotxoa, San Martxan plazan.
nahikoa, bidean topatu dugu, jendea ikusi dugu, ibilbidean zehar ere bazegoela, zehar bideetan, da kruze askotan, baserriai aurre askotan ere bai, eta, bueno. Hala da, bai. Postekoa da bi. Aipatu ditugu lehen, Txiprez, Gazteluene, Txirrita baserria bera, Irasuene, Hartzak txiki edo Hartxipi bezala zautzen dena, izen bereko borda ere bazegoen ondoan, hor Hartzak abizena tartean sukaldaria eta, bueno, esaten da, izan daitekela ere bai, Kastillun Galantene, esan dugu Txiprezko estrata eta baserria, Xaguene, hor erreka ere badago, eta historia askoko ibilbidea, benetan, eta zati bat besterik ez gara aipatzen ari, baina bai, Pelerrinen ere bai, Fuente la Hoja, Hortxipiko Lepoa, izen asko, egia esan, Lauaizeta, hor ere, bueno, hau ibilbidearen ondoan gelditzen da, baina hor bitxikeria ere badago, izan ere, bere garaian Manuel Arrieta, Indureñe masajista izan zenak, gure desatxirrindulari taldeari bertan ematen zion ostatu, eta orduan, Indureñek ere turra amaitu ondoren, Manuelen ama bisitatu eta barruna jatera etortzen zen Lauaizetara. Orduan, bueno, bai, altzak jende asko erakarri duen ingurua. Hortxe beste lasterkari bat. Arbide hori, bukaerako arbide hori, hor masajea egiteko bai, baina dauzkasun minpusko horiek areagotzeko ere balio dute. Elena Hidalgo Mos, Donostiatik, besoak gora, haupa Elena, txalo zaparra baten artean ere bai, elmugaratu da Elena Hidalgo Mos. Itzala bilatu godu orain, hor ikusten dugu jendea da indarra modu. Momentu arrizate, muga zeharkatu zerbait jan edan, lasai egon, eta eguraldi honekin, bueno, bikainez. Horlakoetan, eguraldi hau, hainbeste bere agian ez, baina eskertzen da ez, eguzki pixka bat izatea, eurita baino desente gustura egoten dalako bat, edo hotzaren bildur horrekin egon beharrean ez, eskertzen delako. Bai, bukaerarako bai noski dudabarik. Hor, Itxaso Espartza Lertxundi, Donostiarra. Eta txatxatako denboa bake, gogoare bai, bia. Hor beste laukote bat. Laukote bat. Onak, oso onak irudi hauek. Poz-pozik jendea, Txirrita mendi lasterketan laugarren edizionetan parte hartu dutenak. Indartsu, sasoiko. Eta esan bezala txotx kolektiboak bultzatutako eta auzolanean eraikitako proiektu eder honetan gara beste behin emanaldia emateko prest ere bai, eta horretaz gozatzen ari gara, eguzkiak eguzki eta beroak bero, baina baitu, dantxa pixkat egiteko goa ere badu bat ematek, Bai, garrantzitsuan hori da, humoreaz galtzea bintzat, askok ziur izan dutela gaur, beren lehen mendi lasterketa ere bai. Hor, nik horrekalari batzuk ikusi jut, aurretiko urtetatik da ezagutzen dituena, beterean xamarrak ere bai, baina, bueno, lehen aipatu dut, distantzia polita da, 17 kilometro, zerbait gutxixago ere bai, lehenago egiteko, baina, bai, eta nik emendikan aldarri egiten dut ez, lasterketa birien alde, falta direlako, gehien bat, bueno, gizonezkoak askotan eozin putzutara botatzen garelako, baina emakumeek, goine buru gehiago izandik, haiek gauzak erreztu behar zaizkilako, ez? Eta orduan, 10, 15 kilometro arteko lasterketak niko egin aldarriak egiten dut, eta bai, hemendikan, bueno, antolatzaile, eta lasterketak bizitzen dituen jende guzti horri, hori komentatu ez, agian lasterketa batzuk gehiago antolatuko genitu distantzia horietan, oraindik ere jende gehiago animatuko litzatekeela, aurreneko lehen pauso hori ondo emateko gintzat, ez? Bebe, eta gizonezkoen eta emakumezkoen parte hartze hori horrekatu hau izateko, Behobia ari da proiektu horrekin ez? Bai, gero ez da erreza, Euneko 50 lortzea asko da, ez? Nik orain dela bilabete pare bat edo egin konturatu nintzen, hartu nituen lasterketa batzuk eta egin nuen pixka bat, estudio txiki bat, eta konturatu nintzen, euneko 25 iriste ere, zaila dela, bai, eta pentsatu ez, Behobia bezalako lasterketa herrikoi batek hortiko handikan urruti bali madau, bai, ez da inarrexez.
Ez, hala da. Eta, bueno, Behobian eta Fortuna Kluba adibidez esaterako, eta aipatu ditugula aprobetxatuta. Zenbait aldiz, Catherine Switzer, bere garaian Bostoneko maratoian dortxal bat ofizialki jartzen sartu zen lehenengo emakumea. Etzen izan lehenengo parte hartzen. Zegoen beste bat eta izena orain ez da bat buruan, baina bueno, Catherinek azkena aprobetxatu zuen egoera... Momentura, ez, irudi bitxiura. Hala da, lasterketako zuzendariak nahi zuen Catherine lasterketatik atera, eta hortik berak sortu zuen mugimendu bat, eraldaketa bat bultzatu zuen ere bai, ez? Eta komentatzen hori da, bai, Bizkaira aldizegon da, hori da. Eta bai, bide horri jarraitu behar diogu, eta, ikusiko dugu, halako, lasterketa zuk esan bezala. Bai, eta alare, aipatu dana, ez gaude, ez dut uste kexatzeko gaudenik azatik, orain dela 10 urte atzera egingo bagenu, emakumeen kopuru askoz ere bajuago zen, ez? Eta mendira lasterketan oraindik gehiago. Behobiak beti erakarpen hori badaukalako, Behobiak hartzen duen zea, izen hori edo, ez? Denak atera nahi dugulako Behobian. Baina, bai, mendira lasterketetan badator, gehoz da gazte gehiago ere bai, eta hori da lasterkete behar dutenez, jende gaztea. Hala da. Irudi gehiago, San Martzial plazan, hemen inguruan lehen bikotekako errelebotako lasterketan ikusi dugun 405. dortsala ikusi du hemen ondoan, Ester, nahiko aurpegi onarekin gainera, lehen aipatu dugu. Bildur pixka bat zerga, baina beti brometan edo ez da dramatismo puntu ondiegia ematen ez dute dion, gero behitu ze ondo iritxean elbogara. Bai. Elkarrizketatxo gaukera eukiko bagenu posposik ikusi bagenuke. Eta apurka hor, eta berriaren izena goigoian daraman arku horretan, jende gutxiago ikusten dugu, korrikalari gutxiago esan nahi dugu, izan ere, apurka, sailkapen osoa osatuko duten gehienak iritsi dira, eta orain tantaka eta banaka iristen ari dira azken horiek. Gutxinaka, baina, denak elmugan. Hori da. Garrantzitsuna hori da. Bai, 350 parte hartzai inguru izan dira horten, erreleboak ere kontuan hartuta, hor bat gehiago, eta, zenbaki polita, hor ere badago, landu beharreko gai askotan, ez? Parte hartzea, zenbateraino zabaldu, non utzi, hori da beste negozioa volumena. Lehen aipatu gure bai ez, publikoa, asteburu honetan ere, ziurrengo zirela, nik aurreko asteburu banakin 23 lasterketa zaudela. Eta asteburu honetan ere, ziurra 15-etik gora egongo ziren, ez? Ez dakiguna da, denantzako lekua badagoen, baina, badirudi lasterketak antolatzen jarraitzen dute, nik orain dela 3 urte edo egin nuen prebizio bat esan ez asko desagertu ingo ziela, baina nik ure esan eta areagotu egin dira, orduan, isileko bat erabaki nun. Akaso izan daiteke esaten den izarren implosio hori bezala, ez? Bukaeran argi ondio ematen dutetan aldertu baino lehen, eta egia da azkenean hor zerbait izango da, baina... Baziru dienez, lehertu ingo zela burbuila horre, baina, gaur horrengoz bintzat bere horretan darrai, eta antolatzea jentzat, hori gauza hona da, ez? Oso ezberdina delako, urte guztia antolatzen pasatzea eta jarriko puru bat, eta gero 100 pertsona bakarrik, ez? Bakarrik izen ematen egotea. Eta, 300 jarri eta 350 luzatzeko aukera izate hori oso nada. Kopurua ez da horren handia, azken finean, ere zabaletan egiten diren lasterketa bat da hau esaterako, beste batzuk ere bai, eta tarte ematen du jende hori sartzeko, ondo betetzeko, ez gehiegi, ez gutxiegi, ez? Ni tamaina polita iruditzait, 350 arteko hori, kalitatea eskaintzeko, gaina 17 kilometro dira, hor esaret, ondo, bai. Ez gurea izatea gaitik, baina badira beste batzuk ere zenbaki eta mugitzen direla, distantzia aldetik, parte hartzailearen kopuruari dagokionez, eta oreka hori aurkitu eta horri eustea izan beharko litzateke helburua. Hori da. Eta beste bat, helmugara. 2 ordu eta 32 minutu lasterketa ekin Diego honetik. Javier Duarte zen hori. Asko ez dira faltako, helmuga zeharkatzeko, baina...
aurreikuspenak betetzen ari dira, ez? Esan duten 3 orduko langa horretatik bera izango dira korrikalari gehienak, eta, bueno, dena ondo bidean, ez da ezer, guri bintzat ez digute ezer esan, berririk ez du esan hemen. Ez ambulantzirik egon denik, ez gurutze gorriak ere lan askorik izan duenik, horrek esan nahi du, bueno, jendeak zentzuz jokatu duela, eta hartutako, bueno, irizpideak eta jendeak jarraitu dituela, eta antolakuntzak asmatu duela, hori ere esan egin behar delako, ez? Hala da, hemen saiatzen ari naiz, denborak, baina, bueno, oraindik falta jendea sartzeko, baina esan daitekin eta 98 bat sartu direla, ja. Gutxi gora bera. Horrek esan nahi du, beste 3, ez dakit egun bat. Kontutan hartuta, betiko media hori, ez, 120ko media hori, gutxi gora bera. 60 bat korrikalari agian ez zirela irtengo. Hori ere kontutan hartu behar dugu, eta datu ez dago. Retiratuak ez dut uste asko izango zirenik, baina igual oendikan... Berrogei bat edo... Faltako dira, ez, hartzeko? Bai, ondo. Hori da. Kopuru ona, poliki martxa honean, San Martzial plazako helmuga ontara, korrikalariak iristen. Eta nik denak korrika ikusi ditut, helmuga eratzen. Bai. Igual izan daiteke azkeneko metrotan, kamara jakinda horrengo dela, denak baten dutela. Korrika amaitzea bintzat, ez? Bai. Hor nahi amendiable larrarte behitu. Irudi polita. Klub berekoak, talde berekoak, ez? Kamiseta horrek... Oain bazkatzea jongo dira, egun egarra botakut. Ya está, listo, nahikoa. Noso ere horretarako balio dute, ez? Bai. Aitzakia, familia o kuadrilla biltzeko. Normalean gainera, lasterketa batek ekartzen du ja urrungo bat antolatzeko gaur bazkatzea jongo dira, nekatuta egongo dira, baina ziur ja gaur itxiko dutela beste lasterketaren bat egiteko aukera hori, ez? Hori da. Apolondresak aipatzen ditugu, behitu hor kamiseta urdinarekin, gora eta bera kamararekin plano hau eskaintzen ari... Horrek ez zemat metro ingo ditun gaur, beste ondork baino gehiago ziur aski. Eta merituak... Irudia horia, ez? Horrek behar du irudia. Horrelako egun batekin ere bai, orain dikan, begira. Hauek beste kilometro batzuk eixo egingo lituzke, Gustora gainera. Dantza egiteko indarra nahiko daukate, hala ikusi dugu. Eta bai, hori da behar den gogo aldartea. Eta holaxe, hori da, behar dugun giroa. Inbidia pixka pasatzen duzu nahi, hau hemenik ikusita parte hartu nahiko zenduken izuet? Abia egin ditutela, lasterketa pila bandik ere bai, egun digore egon ditun, ziurrenik, hainbeste urtetan. Baina gaur egun iritsi dana ez detena inbidire pasatzen. Gustora juten naiz ikustera, eta aspaldi ez detela hor txalo bat jantzire bai, baina ez lehen gehiago pasatzen nun. Lehen gehiago, oain ja, gustora ere egoten asmatu dugu. Eseita egoten ere bai, kafe bat hartuz korrikalari ikustea ere gustatzen zait, eta ez, ondo. Bai, hala da. Batzutan egia da lasterketa buruan izatea, helburu bat da. Bai, eta gero, nire ere bai gertatzen zen, beti nagoela, omendi lasterkarien artean, mundillo hortako jendearen artean, eta hainbesteko saturazioak bai, ez dizula faltan botatzen, ez? Gustatzen zait, gaur ere konturatuko naiz, gertuko jendearen gan, eta zen lasterketan egon dira, gustatzen zait enteratzea, zemuz juntzaien, zoriontzen ditu gehiengoak, baina ez, faltan ez da botatzen. Bai, gero beste gauzatu da, baita ere, lana, euskalo, familia, norberak daukan egoera, eta orduan horren arteko horreka biatu. Horregatik, ez, bat ere. Orduan, horretan ere horreka biatu behar da, eta enentxe ikusteari gara, suabe, esken aldapa hori gogorra da. Eta baina hartu, erabaki du, jazta. Listo. Oinez bukatuko, begira, azke, korrika honek ere. Bat biru lau bost eskiara orain. Eta... oieke korrika bera. Listo, irri fartxu, txaloka... Hoizate irudiona ikusten danean, elmugako arkua, jazta, jazta. Haure bota du. Batzutan luze egiten da bukarako kilometro hori, Nik ere lasterketa batzuk egin ditut eta asko ez, baino batzuetan oroitzapena bai da... Ondo zazenean, esan duzu, beste beskiatik balen nuke, baino, justu xamartzua zenean, esan duzu, lehenbailen iristen den, bai. Niko gondaukat, atzo Costa Trail, ostiralen jakien nuen bertan bera delitu zela,
eta nik Costa Trail bat ezagutu nuen 2013koa okerreztan nago, eta hori bertan beran gelditzeko arriskua egon zen euria eta haizeagatik. Ekainean. Hirugarren astea. Ekainean eta hirugarren astean. Eta, de hecho, uste dut, esatitxo bat kendu zutela. Osea, pentsa, egitzen, amairu urte beranduago justu aurkakoan gatikan izan duela, ez? Lehen aipatutako 1.000 ere, bai, 1.000 lasterketa ere, 2 urtetan neutralizatu zuten, izugarrizko ekaitzai tokatu zalako, uztailan erdian egiten zen, uztailan 15ko asteburu hortan jokatzen zen gutxi gora bera, eta nik gogoratzen naiz urte batean nola larraitzen ginen, eta goizeko ordu bata erabaki zuten neutralizatzen zela, eta zebiltzan, mendian barrena 1000 eta piko korrikalari. Eta zen olako talde luzea, eta batzuk zauden baltzisketan, beste batzuk azpeitian, zatik 1.000 lasterketa zelako, baina ordurako ja GBH ere bai martxan jarrita zegoen, improvisatu behar izan zituzten, ez dakizen bat autobus herritatik jendea ekartzeko, eta nik uste urte hori izan zela, antolakuntzak demostratu zuena ozerren gainetik zegoela. Eozer gauza txarra gertatu ere, aterako zituztela, eta lasterketa bati sona ematen dion erabaki horiek gero markatzen dutenak, ez? Bai, guai izan zen izugarria. Bai, hori korrikalarientzat azken finean da, oso sentsaziona eta lasaitasuna, ez? Hori da, bai. Badakizu beste urteren batean ere bai, gauzak gaizki joanez gero, ateraz gero, badaukazura izango zula euskarri bat, ez? Nunbait tikan heltzeko izango dizun zerbait, eta horrek bai ematen dizu segurtasuna, Bai, ala behar da, korrika egitera joan, hortan pentsatu, bakoitzak bere eginda, jakitea, zu ondo izango zarela, eta edo bertan bera utzi beharro duzu lasterketa, eta lasterketa utzi beharro duzu, jakitea norbaitek lagunduko dizula, eta bai, ala pentsatu zen, ez? Txirritamendi lasterketa egiteko orden ere bai, pare bat furgoneta egon dire bilbidean zehar, lehen esan duzuna, ez dakigu, baina printzipioz ez dira erabili, baina korrikalariak jasotzeko pres zeuden, edo zein puntutan, eta jendeari hori egia da, korrikalariak geroz eta gehiago baloratzen duten gauza badela, segurtasunaren gaia. Jakitea, edozein puntutan gelditze balimazea ere bai, oso denbora asko pasagabe, batek oso urruti gabe, on gabe, handikan hartatuko zaituela, eta lehen, ez dakit, sorosle puntu batera bitzat gerturatuko zaituela, ez? Eta horrek segurtasuna ematen du. Bai, ala behar da, eta esan bezala, une hauek luzeagoak izaten dira, emanaldian ere izaten dugu alako atzen txikia, podiuma osatu arte, baita ere aipatu beharra dago, hemen ohitura era uste dut beharrezkoa dela, azkenera arte, lasterketa eskenina izaten dugula. Bai. Jose Mari abizen astotu goratzen, baina lehenengo urtean Jose Mari gure erratz bikotearekin heldu zen helmugara. Berak bere martxa hartu zuen, lasai, urren urtetan ezin izan du parte hartu lesioa direla eta alako gauzak. Baina, gogoan daukat bere irrifarra, ze aldarte ona erakutsi zuen, eta bukaerar arte itxaron genuen, bera txalotzeko, hortik aurrera podiuma, eta uste dut gauz hauek ere... Detaile polita dira, zaindu beharrekoak, ez, bestela badiru hilako, aurrenekoak sartu dira, favoritoak sartu dira, eta jendeak, jazta alde egiten du, ez. Eta uste dut, lasterketa baten antolakuntzak errespeto berbera behar duela, lehenengoaren ziken, eta azkenekoarekin, ez. Beti denbora tartean sartuz gero, uste dut errespetua denak antzekoa behar dutela bintzatez. Bai, Zegamaizkorrin bertan ere egiten da, ez? Lehenengo azkenera arte egitxarotea, eta bitu zen olako dimentsioa, baina egia da, gauzaiek korrikalaria berezi sentitzeko aukera hori ematen diotela, eta behitu, berdin du marka, aztu, hor goian dagoen denbora txori. Emozionatuta, ez? Horixe, behitu, bai. Majo sufrituta, majo gozatuta ere bai. Nire aipatu duguna, ez? Agian igual izan da bere lehen lasterketa, ez? Eta holakoetan, jutez ezkizu familia artegokia bai, eta gero muga zeharkatu duzu, edo aitzakiaren bat, ez dakit. Bai. Eta... Edo momentu txarrak bizitako jendea, eta alare esan da bitu. Aurrera pausu bat egin, eman... Bea Solís, ez? Donostiarra. Bea Solís, hori da. Hortxe bere izena, Bea Solís, unkituta,
eta besarka asko jaso ditu honetan, bai, hori unkitzeko modukoa da. Airri fartxu, indartxu ikusten zaio. Oain deskatxu hartu ditzat, Bai. Eskorekin ala egiten zure esan bezala. Eskerrak amaitu dela, ja. Bai. Bai. Eta hor jendea arditxoak bezala, gerizpean, zuaitzen inguruan, aldela euskitik alde egiten. Babestu beharra tokatuko da, ez? Donostian, erdigunean gehiago, provintzia zer esanik ez, gaur iragarrita hau de 40 graduko temperaturak. Beraz, bueno, hemendikan bate-baten zuten nahi bali bada, Hala da, eta, bueno, esan dugu, tarteo pizka luzeagoa dela, podiuma antolatu arte eta batez ere azkeneko korrikalariak sartu arte. Orduan bitartean, goazen San Martzial plazako hitzak eta adierazpenak sentsazioak jasotzera, horretarako prest dago Usai Murua. Bueno, hementxe dago irabazlea, gizonezko eselkapenean, irabazi duen Andoni Uzkiano, altzatarra noski, Andoni. Egunon, ez da zorionak. Ni esker. Buelta eman da, esfortzu hori buelta eman da edo oraindik neketxu? Bai, ondo hidratatu da berriz, pixka jandeu eta dutxa hotz bat eta ja berri bezala. Ur asko edan dezu? Bueno, litro terdiola, gutxi gara bera. Eta zer, hasieratik lasterketa buru jarri zara, itxuro batean kontrolpena izan duzu garaipena, erraza hemen irabaztea beti da zaila, baina ondo harritu zara. Bueno, kontrolpen ez nuen zango, hasieran bigarrenakin Mikelekin jungea hor mano a mano, ja momentu, hasieratik angatu geha bia bakarrik, eta bueno, gero momentu baten pixkate eskapatu naiz, eta bueno, bentaja txiki bat hartuet, eta bueno, pixkate hor gestionatuet, alun modun, eta bueno, dena ondo atea da, hor beti bero honekin ezakizu igual pajaratoriko zaizu ez, así que bueno, ondo atea da, así que... Altzatarra, eta... Bere omenez garaipena. Bai, da. Gaina ala ere, baita ere klubeko jokin, Legazpiarra zoritxarrez hiltzan ere, así que, bueno, berantzategatik. Ederki. Bueno, iaz irabazi zenuen, baina lehenengo altzatarra, altzako lehenengo postua. Okerrezpanagoa dula 2 urte ere bai, edo ez? Bai, beti lehenengo altzatarra. Bai, oida. Baina bazenuen gogoa lasterketa bera irabazteko, eta gaur zu izan zara onena. Bai, oida, onena ez dakit, baina azkarrena bai gutxinez. Lista eta ikusteakoan, lehen urteko 3 lehenengo korrikalarik eta ziren etorri, orduan banekin aukera gehiago nitula, baina, bueno, Mikel ere kriston sasoia dauka, eta, bueno, ondo atea da. Hazen nolako sasoia, aurreko asteburuan Tolosako 3 tontorrak maratoia egin zenuen, igandean, astebete pasa eta altzan irabazi, 16 kilometro. Bai, bueno... Hori nola egiten da? Ordu asko sartzen, eta, bueno, gaurkoa, suerte honakin ondo atea da, bestela, aste osoan zehar flojo ebilina izan muskularki bastante kargauta, baina, bueno, ez dakit, gaur dena idatzita zehon ondo ateatzeko, eta listo. Osomo, mila esker, zorionak. Zuei eta zorionak antolakuntzaiko ahi, hau kristona dela, holako herri txiki batek, holako karrera izatea streaminga eta zegoan ez dakit aurtengo streaminga holakoa izango zen. Estimatuta, Andoni azkeno, gurekin. Hortxe Andoni Uzkiano, gaurko garailea, eta aurreko urtetan beti altzatar onena izan dakoa, laugarren sailkatu ere bai, Unai gaur garaipena lortu du, pozik beraz, bazuen gogoa, eta merezi zuen. Arantza atera du ja, ez, oso keinu polita, ez, aipatu dena, galdu zuen lagunari, guk ere lehenko aste buruan egin genion, beste omenaldi txiki bat, ez, Jokin Uri Etxeberriari, Legazpiarrari, gure ere mendian zori gaiztoko, bueno, emozioare izte zaitez gertuko nuen, eta bai, bueno, baina gertatzen dira gauza dira, bizitza horrelakoa da, horrela hartu behar dira, eta horrelako detaileak eta keinuak beti dira ongi etorriak. Bai, hala da, hala behar da, eta, bueno, azkenean, izen horiek betiko eta aipamenak betirako gelditzen dira,
Eta bueno, horretarako egiten dira, eta azkenean denborak aurrera egiten dut, orduan, bueno, omenaldiekin eta horrekin, mina ez da desagertzen, agian eramaten ikasten dugu, eta moldatzen dugu, ez? Eraman beharreko pisua da, eta, bueno, hortan gara, hemen ere, aurten Txirritamendi lasterketa honetan, bitartean esan bezala korrikalari gehiago, lehenengo zelkatuaren hitza jaso ditugu, Antonio Uzkiano, eta festak aurrera jarraituko du, horri irudietan daukagun nire guli esker, honek ez dakit berorik pasadoen, baina ritmorik ez du galdo, beitu. Hone behin ez du galtzen erritmorik, Sekula. Eta horretan Etxeberriak erabaki du, jaztazieneko metroak oino zingo dituela, bai, nahiko korri egin duela, eta hori da ere bai erabaki hartzez, bueno, jazta, honean hori txiraiz, azkeneko metrotan ondo sartuko naiz. Geure burua barkatu behar dugu alakoetan, zingarazoa bestela. Eta hobe da, ondo bukatu, orain hemen zeitiraturen bat izan da gaizki bukatzea baino, ez? Bai, hori da. Eta hortxe daukagu podiuma prest, eta ikusle batzuk badira, bai, Altzako plazanetan, guztiak itzaldera inda. Bai, arditxoak bezala, eta ala behar du. Eta eskertzen da San Martzial plazanetan bildu zareten guztiei eskerrak ematea. Zuena ere badelako Txirritamendi lasterketa, girorik gabe zertarako antolatu halako ekitaldiak, azkenean da herria batzea, herria itea, kultura ondarea behin eta hori esaten dugu, euskaraz, Txirritaren izenean gure kasuan, eta hor zen Martillun jatetxe izan dakoa, eta baserria. Gauza gogoratzeko aipatu beharra dago, bildu beharra daukagu, eta hori egin dugu gaur, 4. aldiz Txirritamendi lasterketan, 4. edizioa dugu, eta gutxi ira oraindik, baina azkar pasa ira unai. Bai, 2 ordu eta 50 minutu, hasiera eman diegunetik. Bentxeo hasi gara, baina ez lasterketa ja 3 orduko bide honetan, eta orain ja, korrikalari apur batzuk faltako dira, helmuga zeharkatzeko, beste edizio bat jokatuta, ez da ezer larririk gertatu, eta datorren urtean antolatzeko ere beste animo bat izaten dago, ez? Hori da. Eta egia da, gure estimazioa 2 ordu terdiren bueltakoa zela, aurreko urteetako giro ere beroa izan da, ez horren beste, orduan normala denez, 2 ordu terditik gorako zerbait espero behar genuen, hortan gabiltz, eta gutxi falta ira sartzeko, beraz ondo bidean, beteko da, eta bai, zuk esan dako orain, ikasi behar dugu, eta aurrengo ediziorako, planteamendu berriak egin, dauden horiek aztertu, mantendu, aldatu, alde batera utzi, ikusiko dugu, baina bizitza da honai, ikastea. Eta garrantzitsua da datorren urtera begira jartzea ere, bai, ez? Baita ere. Pentsatzea, bida, hontan badago zer hobetu, hau ondo atera da, eguraldiare gertatu daiteke, ekaina da, ez da normala ere, ez da egin duen temperaturak, baina, gertatu daitekela kontutan hartu eta listo. Hori da, beroa ere pairatuko zuen neurri batean Xabi Muruak, eta ez dakit horri buruz hitz egingo dugun, baina prest dugu San Martzial plazan. Aurrera, Xabi. Ala esan digute behintzat. Nerea, milibia hundian, Nerea, kaixo, egunon? Kaixo, berdin. Sekreto bat, zaiguzu. Taberna zehari zinean edaten orantxe bertan? Bai, kaina bateaten, da bi ate maitu, mozkortu iten naiz, eta bakarrakin nahikoa deu. Kaina, zerbeza edatea hona aldaba, lasterketa egin ondoren. Nuetzako primerako, atzorean itun da oso ondo etorri zaizkin nahi. Atzo bilo bakin jostatzen da gaur karrera iten, ze irutze zaizu. Ikaragarria, zure adinean gaina horrelako indar erakustaldia eta horrelako proba bat irabaztea, hori sekulako da, Bai, ez nun espero, eta 3. laugarren ikusten izan, baina, karo, ez nun uste beste lasterketako zianik, eta, ni nire ritmoa ju naiz, oso ondo ikusten naiz aurten, gaina lasterketa gogorra indan egon lehengo asteburun izaba, eta, hane 13. da emakumetan ibili eta 6. mugatu nun da aurreneko beterana, eta oso guztua indakuakin. Beldur ginen, beroa, ezetasuna, hainbesterako izan alda? Netzako ez, ni berua oso ondo jamatet. Otzakin gelditzen naiz txantxan gorrila bezala, pli. Beraz ondo, bero hondiarekin ondo.
Ni bai, baina, bueno, hemen itzalare asko dago, lasterketa oso polita da, eta, bueno, egia esan garaipen hau enun espero, eta leheno esan dizuten bezala, nire izeba eskeniko jot, ze atzo hiltzitzaigun, 97 urtekin nik ez dut zaiatuko naizenik, edade horta o adin horta. Martxa honetan eundi gora. Ez dut uste, eta, bueno, agurtzeko ze hobeto garaipen batekin ez. Espero ez nuna, baina, bueno. Ederki, hortxe dago horreitzapena. Okeraz panago iaz esan zen egun. Ez dakit zenbat garaikur txapel duzun etxean. Lekuri bal duzu, hainbeste txapel gordetzeko. Oendi bai, 188 eta 129 garrena izangoa, eta bueno, a ber, pixkana 130 aiatzen eman naiz, berako batek esan zian, Nerea, te voy a hacer otra entrevista. Bueno, a por los 150, vamos 139, todavía se puede. Bueno, hortxe ez motivazioa. Behon deizula, mila esker, zoriona, Nerea, urun arte. Eskerrik asko eta ondo segi. Nerea Milibia, korrikalari geldiezina. Eta 39 unai. Ederra zenbakia, eta ederra Nerea berak esan du, atzo hidratatzeko kainak. Gaur, lasterketaren ostean, beste bat, bi ez. Bikin jamo eskortu. Hori ba, eta biloarekin jostatzen ari zela atzo. Bueno, erratza sartzen, bai, Pilu Fernandez sartuko da aurretik, altzatarra bera ere bai, 88. dortsalarekin gora txaloiek, txalo zaparra da beroa, Pilu Fernandez entzat, eta poz-pozik horrela bai, hau nahi denuen, eta horrela itxi da gure erratzarekin orain, zalo txaparra da beraren zata bebai, gora erratzak eta gora txirrita mendi lasterketa. Gauza kuriosa, Aitor, irabaztea eta azkena altzatarrak. Bai, hori da, altzatar batek ireki eta altzatar batek itxi du. Itxi da lasterketa. Bai, sailkapena, eta, bueno, uste dut hau dela, hau zela helburua, esan bezala Nerea Milibiaren entzun dugu, bera pospozik, kainak gora eta bera. Bada zerbait, 129 txapel, Bai. Konstantzia esan nahi du? Konstantzia, sasoian egotea, zaintzea, gero aukera izatea. Badakit, asteburu askotan bi txapel irabazitakoa badela, orain dela urte asko. Baina, ez duen uste, 129 zirenik eta orain dira gaina esan dugun da 50 oandik aukera badala. Nahi duela, beti jomuga biribila nahi du. Bai, ia esan, benetako sari alako genetika ere bada. Bai, gero zorteko behar du, bai. Hori da. Zorteko behar du, jairurogeita bi edo hiru izango ditu, errez. Eta bandikan hemen egotea, horrena parte hartzea. Eta gero maila hori erakustea. Bueno, ja... Aparta benetan, beraz izan ditu gurekin, eta Xabi Muruarekin izan dira plazan, Andoni Uzkiano gizonezkoetan garaia altzatarra bera ere bai, eta Nerea Milibia emakumezkoetan ordu bete eta 40 minutuko denbora inda, gaurko txapelak erdietxi dituzten korrikalariak, eta purka uste dugu Xabi Muruarekin izango direla korrikalari gehiago, dena gogoratzeko. Mikel Usandizaga izan da bigarren gizonezkoetan, hirugarren Iker Ormaetxea, eta Nerea Aiape bigarren emakumezkoetan, Nerea Gargal, barkatu, alderantziz uste esan duela, bai Nerea Gargal. Nerea Garrekin astu eta gaia. Nerea, egia, horrenbeste Nerea, hori ere esan dugu, lau Nerea lehenengo lau postuetan, baina bai, Nerea Gargal eta Nerea Aiape, eta tira, horrekin osatu da podiuma, Nahiakob eta Eneko Marino izan dira errelebotako lasterketan garaie, Pablo Tasa alteako korrikalaria zen, hau ere laugarren postuan, eta Mikel Rubio aipatu nahi nuen, Urdaiazpikoa irabazi duen oreretarra, ordurako Oskai joan sartuta izango zuen. Bai. Eta honen bestez, podiuma pres dago, egitura behintzat bai, eta sari banaketarako, iaia pres gaude, hori irabazleen txapelak ikusten ditugu, eta txirrita mendi lasterketa, arro sentitzen gara izena hor ikusita, beste behin hau egin da, eta pospozik gainera. Eta torren urteko edizioa zenbaki goro bila, bosgarrena. Bosgarrena, zerbait berezia prestatu beharko dugu?
Bai, zerbait inbiarko. Asmo bereziren bat bada hortik, ez dakit esan daiteken orduan, nik esango dut txirrita, Ereñotzun jaio zela, altzara etorri zela, hor intentzioren bat norbait loturaren batzuk igual egin beharko dira, ez? Hori bai, orduan buruan badago, gero logistika badakigu zer nolakoa den bakarrik hau antolatzeko, Ereñotzu beste eremu badaura, ez? Hori da. Baina horrek ere badu bere, jendeak beti zerbait martxan eukitzea, gauz berriak probatzea, ibilbidez ezberdinak. Hoi ondo dago. Asmoa izatea, ez? Gauzei buelta bat ematea eta jendea ez estankatzea, hori ondo dago. Bai, hasiera batean, halako intentzio handi batetik, beste txikiago batzuk ere ateratzen dira, eta osatu ezin direnak alde batera usten dituzu, baina txiki horietan indar guztia jarriko zu, eta puta. Heldu daitezke, ez? Heldu beharreko gauzak badira, eta pentsatzeko jendea dago mitartean, ongi etorri izatea. Gauza bat espada bestea aurrera aterako da, eta bai, hala da, motoaren gainean ere ibiltzen diren bolondresak aipatu behar ditugu, horiek ere bidea egiten dute, gora eta bera, lasterketaren hasieran meritu handiko lana hori, izan ere, arrapalan ateratzen dira korrikalariak. Bai, eta gero saiz bide, kruze asko dago, jendeak egon behar du, badiru dira dena bizinta jarri eta ez, baina ez, hori buruan euki behar da, bidea markatzen duenak, batez ere mugimenduan dihoazten, motorzaleak adibidez. Oiek jakin behar dute, bidegurutze baten non sartu, non ez, korrikalariek haien erreferentzia dute, orduan... Bai, haien jarrika juten dira, ez, eta... Hala da. Eta hortxe, saria, barazki sorta ederra, zahardoa, txapelak, trofeoa ere bai, ikusteari gara, barazki dio, alkizatarren baserrian tomate ederrak jaten dira, Era uste dut Gorroseko merkatuan saltzen dituztela, asko behintzat bai, duela gutxi 4.000 kilo bildutakoa dira, Joseba Gondo esan bezala, bate lan pixkat egiten du horre. Bai, lan pixkat eta lan handia. Eta gero, Txirrita mendi lasterketa antolatu ere bai. Oso eskertzekoa lan hori, eta bai, hala da. Basari horiek eramango dituzte gaur podiuma osatuko duten lasterkariek, eta noski podiuma osatzeko ere bai, azken orduko aldaketarik ez badago, beroak baldintzatuta ez badago, Nerea Lustondok eta Aitor Mendiluzek, gure aurtengo bertsolariek, doinua jarriko diote sari banaketa horri, eta esandakoa gutxi falta da, eta orain bai, jendea bildu da hor. Esan daiteke irudia esperotakoa dela, polita eta... Orain ja guzkitan egoteak ere, ez du hainbesteko importantziarik. Alare gerizpeko zonalde hori dena hartuta. Bai, hala da. Eta bai, momentu batetik bestera, Txirrita mendi lasterketa izteko uneak iritsiko dira, une bereziak izango dira, beti ira politak, aurten ere, egongo da momentu bereziak egongo dira, eta ikusiko dugu, Diebule musika entzuten dugu hemendik, hori ez da gelditu. Hori ez da gelditu. Bitu, Behobian, izaten da Behobian Donostia lasterketan, gaintzurizketako jebia esaten zaio, ez beti bere bozgora hildu erraldoi horrekin. Nik beti hor ezagutu dut. Nik hor ezagutu dut, eta hor egoten zen beti, eta gaina urteren batean entzunez, eta aurten ez alda egongo, eta bai, alako batean azten zara bajoi entzuten. Gure DJ Bull edo pres gaude edo nor hartzeko eta ibilbidearen tarteko puntu batean alako norbait jartzeko, baina egia da oso motivazioa handia izaten dira. Mendi lasterketan ez da ohikoa. Ez da ohikoa hori da. Behobian bertan uste badirela oso okerrez bani manago, 4 edo 5 DJ egoten dira, lasterketan zehar, maratoian bai, Donostiko maratoian mendi lasterketan ez da ohikoa, baina igual buelta bat eman behar zaio horri, Auskalo, bai, Behobia Donostian gogan daukat gaintzurizketako jebia bai, irteran egoten da. Hori da, aurreko kilometroan ere bai, 4 edo 5 kontatu izan duitunik eta, musika gaina izaten da beti ez da lasai oitako izaten. Korrikalarien erritmoekin bat egiten duetako musika. Eta eskertzen da. Bai, hala da, giroa sortzea eta kirolas gozatzea.
Eta animatzera etortzen den jendea, beti ere eskertzekoa. Dena eskertzen da, zolakoetan parte hartzaileak, animatzaileak mendira joaten da jendeare, bai, eta... Bai, hori da. Animo handia behar da horre goteko. Eta bitartean esandakoa, zain gaude, guk ere, nahi, taupak pixka jaitsi ditugu. Bai. Ni lasaitzen nahi zolakoetan Aitor azkena sartzen denean. Zolako eguraldiekin da beti edakazu ardura hori, preokupazio hori, aberestan ezer gertatzen, nik ere lehenko justu gaur astebete ez, azken bigarna sailkatua Donostiar bat zan, eta justu sartu zan, eta aste artean, gaueko 9:00 alta eman nion. Santziden biegunetan nola egon zan, eta, astelena jekizan ja hobeto xea, baina aste artean noa indikan zeon, eta aste arte gauen jasentzide, jazta honai. Eta hor lasaitu zein. Eta nik aste artean ja zierre eman nion lasterketan. Bai, egia da. Eta antolakuntzatik, baina egia da ikusleak aipatzen ditugula, zen ideak, inguruan izan ditugunak, hainbat lasterketatan, olagunak, horiek ere sufritzen dute, orduan aitortu behar zaie sufrimendu puntu horri eustea, eta hortan bizi gara, eta hori da. Horregatik, gaur ez da ezerre pasa, eta ja, listo, guain, ondo amaitzeko aukera erra. Hori da, ala ingo du, eta izteko, orain, uste dut Xabi Murudako plazan prest, edo laster izango dugu behintzat, eta esan dakoa. Gaurko Txirrita Mendi lasterketa 4. edizioa izteko, laster plazara joko dugu berriro, korrikalariak podiumera igotzen hasiko dira, eta horrekin goaz, aurrera. Kilometro bat azkar pasada besteak atzera utziz, luzea bezain laburra izan daitekela erakutsiz. Lapajaleak ere aldapan, ze sasoi eta ze al. Eguzkipean argitasuna, ez linterna eta ez frontal. Gora bidean julen bihurtu, zaigu irabazle total. Berriro ere bihurtzearen, vertikala horizontal. Aitor Mendeluze eta Nerea Eluztondoren bertsoak, eta orain jarrai ezagun sari banaketarekin. Veteranoek hauek ere noski merezi dute saria eta bi garaileak. Nerea Milibia eta Gaizka Erauzkin. Txaloak! Nerea nunbait ilusioa zentozen zara ustikona, bazenekien zer izango zen bidea izegokiona. Iritsitako emakumetan aurrena beteranona, gure txaloak zordizkizugu behondaizula amona. Gaizka Erauzkin falta da, ez dakit tragotxoa dartzera joan ote den, saria hortxe du, zain, mesedez, ahal izan ezkero, Gaizka Erauzkin, zaldi bitarra, zaldu, eskerrik asko. Xiarkoa da, Juninda, maitanen koinagoa. Bueno, aldin omen du, saririk ageratuko da. Egin dezagun aurrera, altzatarrek ere merezi dute saria,
Badakizue mutiletan garailea Andoni Uzkiano bertako izan dela, baina eskuzabal jokatu. Eta Jon Alkizak jasoko du saria altzatarra. Baita Elisabet Odriozola Donostiarrak ere noski. Ai Elisabet etxe ondora iritsi eta pakea, naizta laburra etzen izango helmugara bitartea. Badagokigu zoriontzea eta eskerrak ematea, beti delako plus berezi bat bertakoa izatea. Altza herria beti izan da handia ta berezia, ta horregatik aipamen oro dauka ondo merezia. Zorionak jonzu omentzera, lasterketako presia, aldan ondoen goza ezazu Andoniren kortesia. Eta orain sari banaketarekin jarraituta, bikoteentzako sariak hirugarren postuan, Izadi Azkano Bieta eta Josu Montero, Usurbildarra eta Donostiarra. Txaloak! Bigarren postuan, None Muzas eta Mael Muzas, Donostiarrak, hauentzako ere txaloak. Eta garaileak, bat Donostiarra, besteak Etxostarra, Nai Jakobo eta Eneko Mariño. Txaloa derentzat. Izadi eta Josu ez dezu gaurri digu txibota, ta zerroberik saria ere laguntza horrekin jasota. Hirugarrenak izan zerate naizta aurretik bi konta, gaurko emaitza izan dadila urrengorako erronka. Non eta Mael Donostiarrak zer nolak ikotea, nola baite oien etxean azer nolako zortea. Anaiarrebak ditugu hauek korrikan azetrotea, genetikaren meritua da zuek hemen egotea. Nahiataeneko hortxe zaudete kajoiaren gorenean, ikusi dugu azesasoia daukazuen barrenean. Honena eman dezu eta irabazle azkenean, meritua ere bikoitza ez alda konpartitua denean. Oso ondo, eta bukatzeko bakarkako lana.
podiuma hauxe da. Nesketan, 3. postuan, Nerea Aiape Iruñarra. Eta mutiletan, orain daingo ordezkaria, Iker Ormatxea, txaloak! Jonda izuela, 2. postuan berriz, emakumezkoetan, Nerea Gargal Donostiarra, mutiletan, Mikel Usandizaga Aiarra, txaloak hau bentzako ere. Dana Nereak, ez? Nerea Milibiak dena berezako nahi du. Dena Nereak, hori da. Denak, Nerea izena dunak. Orain irabazleak, garaileak, txapeldunak, noski geldi ezina beti probak irabazten, esan dugu, 120, zenbat? 129. 129 garaipen. Nerea Milibia, txalo bero ba! Eta mutiletan, Andoni Uzkiano, etxeko semea altzatarra, txaloak! Eta orain Andoni Uzkianok zerbait esan nahi du. Ea ba, zuretzako hitza. Gero, esan, bueno, atea arrezkiaren da bizi. Nafarroako hiriburutik ona etortzea hautan, aldapan gora, aldapan bera, bikain bete duzu pautan, egia esan zure sasoiak nililuratuta naukan, horri 2. tokian zaude ala eta guztiz aupa. Gaurko 3. postuak ere garaipen usaina dauka. Iker zer esanian Nereak esan baldin badu dena, erlatiboa izan leikela podiumaren ordena, beste bienik eskatzen diet zirikatzeko baimena, 3. izate omen da saria baina kondena, txikia baina oraindik bada mejoratzeko margena. Ta 2. Neream, zeinen izen potenteam, naiz eguzkia bilakatu den, karrerako sopleteam, egia esan osatu duzu, karrera haundi betea. Ta nahi genuke nola baitere, zorionak ematean. Goza ezazu altza herrian,
lortutako dobletean. Zuk Mikel Bistan utzi ditzuzu bianka hoien indarrak, tiratutako lotailuak ta tenkatutako giarrak, izango ziren momentu onak ta igual momentu txarrak, baina argazki elegante bat utzi du helmuga marrak. Badakit zenbat balio zuen amaieran irriparra. Taupanerean naiz ilazaren, gure aitonaren kintam, zure ondoan beste gaztek, badaukate aski kinkam, irabazteko zure sekretu, atzo hartutako pinta, begiak eze pasatu dezu, gaurkon helmugako zinta. Goitik begira arro egongo da, zuen izeba jazintan. Eta Andoni zuri zer esan, ezin asmatuz gabiltza, badakit azken urtea joan da, gogorra eta bortitza, hirua otan bat egiteko, korrika bertsolaritza, gukia nahiko kantatu dugu, bai kantatuta bai mintza, besarkada bat Andoni eta orain zurea da hitza. Bueno, einautentat prepatutako bi bertso kantatuko ditut, aber hauen bien altura neuteian. Etxean korritea, eretzat baiorea, aurtengoa pixkatxo bat, arraro izan ordea. Zure falta somatu dut, kilometro bakoitzean, askotan joaten zinen ta karrerak animatzea, gaurko eguna baneukan, egutegian gordea, zurekin ta zuregatik txirrita irabaztea, nere ordaina hemen dezu, einaut laguna maitea, arrotasun handia da txapela zuri eskaintzea, arrotasun handia da txapela zuri eskaintzea. Pertsona onta fidela, bihotza zenun handia, jendeak maite zintuen, maite zenuen jendia, aurpegian marraztuta, beti zeneukan irria,
Momentu ilunentzako denontzat argizpia, denontzat argizpia. Utxune handia izan da, gure bihotzan utzia, zure izen ta izanak bizi dirau memorian. Plazer handi bat izan da, laguntzu ezagutzia, lurra goxo hartzaitzala, segiaitakin pakian. Lurra goxo hartzaitzala, ta segiaitakin pakian. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, sari banaketa egin dugu, baina zerbait falta da. Nork eraman du Urdaiazpikoa? Zein izan da irabazlea? Nor ausartu da bero honekin Urdaiazpikoa hartu eta 16 kilometroko lasterketa egitea. Mikel Rubio! Opa, honek ere txaloa merezi ditu. Beha jonde jola. Aupa, Mikel! Badu honek Urdaiazpikoa puska baterako etxean. Amaitzera guaz. Ez dakit antolakuntzako burua presidente azalduko ote den, edo lotxautein ote den. Joseba, Alkiza. Unai pera, etorri bitartean. Torri. Haure izan dugu ibilbidera erdian konexioek egiten. Zemuz, bero, ez da? Bai, beroa, baina justo baintxe bertan kriston emozioa, lehenengo aldia hemen etortzen naizena, eta azkenean giro aparta dago, eta hori da azkenean baloratzeana. Kriston izan dago. Ze esan behar diozu ikuslei, eta partaide? Bueno, eskerrik asko denei etortzegatik, horren gurtian gehiago eta hobeto, eta hementxe esperizu guztioi, bai. Eta horren urterako temperatura bajoixego askatuko dugu, hotza albalin bada. Mila esker, eskerrik asko, orain badezu pikatzeko zerbait, Urdaiazpikoa eta sardinak. Muxa handi bat, besarkada bat, horren urtera arte. Aupa altza, aupa txerrita lasterketa. Beno, hortxe agurtu ditugu Xai Murua, Unai Peral ere bai, plazatik, mila esker zuen landaitik. Bale, amaitu.
Txirrita bat, epa!